Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, kaixo, apa, arratsaldeon, arrastion. Baita zoi ere, alabedi, goraintziak, ongi etorri, agurterdi. Eup, apa, agur, aspaldiko, hain aspaldiko ere, alababiltza. Gaur, azarako 21, agurraren mundu eguna da. Brian eta Michael McCormack estatuatuarrek sortu zuten 1973an. Beraz, ez da ospakizun hain berria. Asmoa ezagun eta ez ezagunen artean agurtzeko ohitura berreskuratzea zen, eta horrekin munduan bakea sustatzea. Kaixo batek ez du mundu mailako bakea ekarriko, baina Brian eta Michaelen ustetan nazio guztiek elkarrezketan eta komunikazioan oinarritutako harreman adeitsua izan ezkero, desadostasunak eta eztabaidak modu baketsuan konponduko lirateke. Izan ere elkarrezketa ororen hasiera agur soil bat da. Hainbat hizkuntzatan adierazitako milaka gutun bidali zizkieten mundu osoko liderrei babesa eskatzeko. Lehenengo urtean 15 herrialdek adierazi zuten ideia bikaina zela eta horrela sortu zen World Hello Day. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about. Gutunak idazteaz asko zekien gaurko egunez jaiotako Voltairek, frantziar idazle historialari, abokatu eta filosofoak, Ingalaterrako gutunak edo frantsesez Lettres Philosophiques izeneko saiakera bilduma idatzi zuen. Voltaire, benetako izenez François-Marie Arouet, Parisen jaio zen 1684ko azaroaren 21. Ez zuen hasiera erraza izan literaturaren munduan. Filip Bigarrena Orleansko dukearen erreinaldian nagusi zen askatasunaz baliaturik, erregeak bere alabarekin sexu harremanak zituela eman zuen aditzera Voltairek poema batean. Esaten dute Voltaire bere iloba batekin maite mindu zela. Bere arreba Margueriten alabarekin ez zuzen ere. Ni de la faute à Rousseau, c'est peut-être la faute à un tel, ou peut-être la faute à un autre. C'est ni de la faute à Voltaire, ni de la faute à Rousseau, mais c'est jamais pour nos frères qu'on sépare l'œuvre de l'homme. C'est ni de la faute à Voltaire, ni de la faute à Rousseau, c'est peut-être la faute à un tel, ou peut-être la faute à un autre. Idazleekin jarraituko dugu McCormack anaiek bezala milaka gutun lortu arte. Gaurko egunez jaio zen Isaac Bashevis Singer 1978ko literaturako Nobel saria irabazi zuena. Judu poloniar jatorrikoa zen Bashevis haurtzaroa Varsovian eman zuen. 1935an Estatu Batuetara joan zen eta kazetari gisa lan egin zuen New Yorkeko prentsan. Varsovian gaztetan bizi izandako giroa, judu auzo pobreena eta New York emigranteek aurkitzen zituzten arazoak ziren Singerren eleberrietako eta ipuinetako gai nagusiak. Eta gaurko egunez jaio zen Alexander Berkman 1870ko azaroaren 21, ekintzaile eta idazle politiko anarkista ezaguna izan zen. Burua la kafia, zer eros dezake. Bigarren eskuko liburu hartu eskutan. Baildo beretik gaurko egunez jaio zen Jon Mikel Arano Aramendi. Jon Arano edo Mikel Aramendi izenekin sinatu du. Idazle eta kazetaria da Arano Aramendi, eta gaztetatik aritu da kazetaritzan idatziz naiz ahoz. Kantillape goierritarra eta Hostiela aldizkarien zuzendaria izan da. Nabari da loa, nere oean ezik, espresoa trenbidetik,
pasabedi geldi. Moteldu dezan haren hotxak, aje bakartia eta lotxa. Gelditasunean nagusitzen da loa. Zeruak arnasten du isiean kresalak busti. Eta gaurko egunez jaio zen entzuten ari garen ahotsa. Idoia Asurmendia abeslaria 2000ko azaroaren 21 jaio zen. Zorionak Idoia. Sare sozialetan hasi zen ezagun egiten Idoia. Batez ere 2019an Berritxarrak taldearen katedral bat kantuaren bertsioarekin. Urte hartako azaroan Kutxa Kultur beka irabazi ondoren bere lehen proiektuan lanean hasi zen. Ilun eta Abar. Eta kontzertu ugari eman zituen diskoa aurkezteko. Gurean ere izan zen gure pianoarekin jolasean. Angela baby zenitzetan Maialen lujan bioren azken puntuetan Maurizia zenaren irrintzietan Ahots korden kontzientzietan. Aizu eta begira zer jartzen duen egutegian, gaur telebistaren mundu eguna da. Klikla, piztu telebista. Bai, baina ez ospatu gehiagi badakizu abestiak zer esaten duen Video Kill the Radio Star. Bai, hortarako Radio Star izan behar. Azaroaren 21 telebistaren munduko eguna da. Nazio Batuen erakundeak 1986an hala aldarrikatu zuelako. Egun honek telebistaren erabilera arduratsua sustatzea du helburu. Informazio publikoa edatzeko kanal nagusietako bat baita. Baina gu ez gaitu telebistak hilko, maila handiko gonbidatuak ekartzen ditugu eta. Noski, Egoitz Arbiola Albeniz dator gurera, eta Iruki Larroxak egindako lana, eta egiteke duenaren inguruan arituko gara. Marcos Tedin Uriburu ere izango dugu gurean Mileiren garaipenari buruz ariko gara Argentinara begira. Baina lenteia bide ere izango dugu, tekla zuri beltzen artean pasaden asteko musikalen aritik graka. Eta arkakusok ziurrenik galdetuko digu ea dilistak txorixoarekin edo txorixo gabe, tortilla tipularekin edo gabe, mosto azeitunarekin edo gabe. Azaroak 21 ditu gaur eta aste artea da ongitu guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin gaur kamiseta berriarekin datorren June Romatet Ibarguren oraintxe ikusi dut, egunon? Egunon. Berria da, Bai. Zuekin gaur look bikoitza ekarri duen Goiuri Ezeiza Arandia. Egia da edo ez da egia? Ez da egia. Egia da. Egunon, Goiuri, gezurti. Egunon. Hizketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 669 garrana du azaroak 21 goizak 10 eta 13 minutu eta hemen 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko helburuarekin txatasutan segituan agurtuko zaituztegu guztioi, baina esandakoa ongi etorri. Bigarren kafean zarete, naiz irratien.
Laia eta lamien kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat eraiki dute Giarretan Aztuko badira kantuak Arbaso ekondakizunak Aragazko da melodiko bada Nafarroetan izango da Hemen txatean egunon gaztiak, aupa egunon, nik gaur kolakao. Ez zara bakarra, Gorka, Spidermanderrek, bai nazka mostoa, jejeje. Niri mostoa gustatzen zait dio Gorkak. Nire ados, Gorka, baina ez dakit Spidermanderrek mostoa, nondi jarri duen hor... bai nazka mostoa Spidermanderrek. Bai, ez dut oso ondo lertu, ze kolakao aipatu du Gorkak. Nik aipatu dut mostoa. Arkakusokea mostoa zeitunarekin galdetuko zuela. Horen bai. Bueno, ni oso mosto zalean naiz. Ajegunetan kroketak eta mostoa gasosa pixkatekin, maravilloso. Edade magikoa. Niri mostoa gustatzen zait dio Gorkak indiokerrek egoitze ongi, egoitze haintxe aurkeztuko dizuegu, bai. Goiurik look berria dauka. Ez da egia? Ez da egia. Bai, Goiuri oso dotore zaude hori bai da egia. Dotore ezeiza erregina, bale. Maite ditut euskarazko telesaiak intrigakoak, itxasoren azkeneko 2 kapituloak. Gorka, bai, atzo, kontatu zidan, itxaso ikusten zebiela. Audio luze badaukaten zutego Gorka, baina barkat atzo oso berandur arte, ensaiatzen aritu nintzen, eta goizeko ordu batetan bukatu nonean, kaone honetan. Eta holaxe gaurko astearte majoa, asteburua motxilan jarrita, astearteari aurre egin bartzaio, aldan duintasun handienarekin. Goizeko 10:16 zuzenean zarete naiz irratian eta June Romatet Ibargurenek kontatu beharko digu zer maite duen. Nire maite duta izan da asteburuan ikusi duten bideo batek ze ondo deskribatu duen nik batzutan eukideten eztabaida lagunekin. Ze beti galdetzen da, ze nahiago ez dute, hotza, beroa, udara, negua, ez dakizte, nik beti esaten den nahiago dutela hotza. Baina ez hotza pasatzea. Eta bideo horretan hori esaten zuen. Bai, nik beti esaten dut, hotza gustoko dudala, baina beti gero esaten dedanean jose hotza egiten duen, esaten didate, baina ez dukitzen nuen esaten beti nahiago zenula hotza. Bai, hotza bai, baina hotza pasatzea gaiz. Orduan, izan zen momentu batean, oso identifikatuta sentitu nintzen bidearekin zen niretzat noski erresagoa da hotzari aurre egitea beroari baino eta beraz nahiago dut hotza. Eta bai izan zen bideo bat nire hitzetan ez daki enekin esaten guztiz jarrizuna eta maite ditutolako momentuak. Bejonde jola bideoa egin zuen ari egon zutenei. Goiuri Ezeizarandia, dotore Ezeizarandia ere deitu dizue hemendik zine zure maite duta. Atzoko aldarrikapenekin guztiz batekin ostean aldarrikapen horiek zakarrontzira botako ditut, eta esango dut ez daukadala maite dutik. Bai, eta zera ere. Bai, atzo inuen 10 minutuko bakarrizketa bat esanez, egunero maite dutak eduki behar direla, zerbait maitatu behar dela egunero. Kasualidad ez zen Julen hemen egongo esaten ez daukadala maite dutik. Aixe gertatu zen, bai. Ez daukat maite dutik. Beraz, pentsatu, maja. Bai, baina agian kontatu zuk zure maite duta eta horrela denbora dukiko dut pentsatzeko. Ze miseria moraletik eraikitzen da olako argudiak eta bat. Zerbait dituzia esan barnen. Esan zuk zure maite duta eta eman denbora niri pentsatzeko. Edo kontatuko dugu Spidermanderrek jarri duen bere maite duta. Wow. Hau eskutati joaten ari zeigu, Maite duten asunto hau eskutati joaten ari zeigu erabat. Spidermanderre dio, nik maite dut TikToken goazenen bideo super cringe bat egin eta nahiko ikusia izan dela, baina uste dut jendeak ez duela harrapatu txantxa moduan egin dudala. Gauzoiek ere arriskutsu xamarrak izaten dira, Badaukat maite duta. Bi segundo. Badakizu orain txin nola sentitzen izen Goiuri. Horrela. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Esa rabia. Bai, Urkullu bezala. Eguraldi ere Urkullu bezala dago. Gris xamar. Urkullu koloreko eguna daukago, bai. Zeina zure maite duta? Pazientzia behar duna gizakiak. Spidermanderrek idatzi duenaren arira. Gustatzen zait...
gauzak ez ironikoki gustatzen zaizkizunean. Jendeak esaten du, bai, nik Goenkale ikusten dut, baino era ironikoan, ez? Gezurra da. Edo bai, ni Hannah Montana entzuten dut, baino, totali, bai, ez? Ironiatik, gezurra da, entzuten duzu gustatzen zaizulako. Edo, ez dakit, Peppa Pig ikusten dut, baina, ironikoki ze super ridikuloa da, eta gero zaude engantzatuta Peppa gaixoaria ze gertatuko zaion ikusteko. Ba hori, nire gustatzen zait, jendeak onartzen duenean gauzak ikusten dituela, baina ez ironikoki. Osea, onartu, zuri gustatzen balin bazaizu, ez dakit, Goenkaleren 1989ko denboraldi hura, ba ikusi arrotasunez. Nik ikusten dut Kardashians arrotasunez. Ba, izu. Ez ironikoki, ez dut ikusten Kardashians egiteko azterketa feminista bat, beraiek sortu duten estetika kanonari kritika bat egiteko eta kapitalismo sutsu horretan beraiek duten rola aztertzeko, ez? Ados. Ikusten dut, polita. Eta gero nik jakin dezadan zein diren Kardashianak eta zein diren Jennerrak. Inigoz, zein dira? Pues batzuk dira Kardashianak eta besteak dira Jennerrak. Zen badira? Kardashianak dira 2, 3. Eta Jennerrak 2. Bi Jenner. Kardashianak dira 4. Lau Kardashian dira? Eta bi Jenner. Bueno, ondo neon, alde bat banekin ondo. Bueno, kontua da, nahikoa da, badaki dala Jennertarrak eta Kardashian darrak direla aizpak, baina, familiaren zati batetik. Ez? Hori da, ama bera dute. Osan da. Pentsa, badakit argazkiak erakusten badizkiezu ez dakit zein antzin, baina... Osan da, nik ere badakit Inigori esker... Norden tadiko batxar. Naiz eta bera bizan atzuzun ondo esaten. Ez nuen adibide hori jarri nahi, ze gero... Oso genero arrakalatik ari zen geratzen pixka bat. Nik Inigori erakusten diot fashion glamour star sistema eta Inigok erakusten dit kirola. Tardon, nuen adibide hori jarri nahi. Nik gozat esango izute, trampak egin ditzakegu, baina egia da. Fashion starrei buruz gehiago dakizu eta nik turreko irabazlei buruz. Gehiago, bai, zalantzari gabe. Ados. Baina gaur ez dit balio gainez. Hemen txasi dira, egoitz naiz irratikoa. Egoitz Arbiol Albeniz, egunon. Kaixo, egunon. Ez da posible, alderantziz, gure insomneak, hemen lankide, eta gaur bere lanari buruz, bere irratiko lanari buruz hitz egitera zatorren tipua. Baina lehenik eta behin egunon eta zein da zure maite duta, merezin eskapatu. Nik uziz bat egiten dut goiurik esan dunerakin. Mikroa fuera, jazta, hau ez da posible. Egia da? Baina, uste duen maite dutik ez egotearekin. Ez bat egitetela, ez ironikoki esaterekin gauzak egiten. Hori bai, venga. Uste gaina oso modan dagoela, behin eta berriro dena ironiaren azpian gordetzea. Eta ez, maiteak, onar dezagun, gauza pidan maite ditugu, eta dia tipikol guilty pleasure deitzen dianak, zergatikan guilty pleasure, esan gustatuko dezula Goenkale ikustea edo Salvame ikustea berdin zait. Osea, bai, kendu ezagun ironiaren eta guilty pleasureen kapa eta hoxe? Ni horrekin, hori maite dut. Ikus daiteke genero ikuspegia presente dukita horrelako guilty pleasure bat? Sin duda. Noski baietz, ez alantzi gabe ikusi daitekela. Beraz, Kardashianen ikusten zait, Kardashianak ikusi alizatea, genero ikuspetik ameriatu daiteke, ikustaitezet ikustea formata bera, eta, personaiak irutzazkitelako gorrotagarriak. Inkluso, usten dut, Kardashianak ikusten zienen bere momentu amaitare, como, entre ironikoki eta fascinaziotik, inkluso, nortasun, bazterretan kokatzen dien nortasunen, horietatikan behiratzen genuenen baitare Kardashianak, como, hau da, igual zerbait transgresora dena delakoa, zela desastre batura, es como, usted ezin dela defendatu, inondik inora, gero ez dakit, igual txatean akatu ingo jate, edo Twitterren edo berdin zait, baina usted dela Kardashian formatu eta eduki dela desastre bat, ez zer gustatzen. Salvame aldiz agian klasearekin lotu dezake, eta generoarekin zendua, eta igual beste zerbait esan alko nuke, baina Kardashian terrible. Kardashianek eman digute transexualitateari buruzko masterclass bat? Bai, horien hori, baina igual eman gentetik ikusgarritasuna, ez dakit eman duten masterclass bat bere hortan, ze baitare trans gaien inguruko ikuspegi zehatz bat eman dute haien amaren kontuarekin. Ja, pixkat guilty gaudela, nire maite duta.
Ezagutzen duzu abesti hau? Bai, ez da? Sona egiten dira. Oso gazteak zeate denak hemen, baina... Paso firme y elegante, la mirada interesante. Ba, zuen gustatzen duten Raúl, abeslari gazteiztarra, euskal musikaren ordezkari horietako bat. Bueno, espainolez abestuta ere gazteiztarra izan da, euskal musika izango da, beste artista batzuk, espainolez abestuta, euskal musika baldin badira, edo hor txertatzen baditugu. Atzo, nik badut nirekin ikasi zuen lagun kazetari bat, Galiziako telebistan lan egiten duena, eta Instagramera igo zuen bideo bat. Eta, bueno, pues, hortxe jarri zuen bideo bat, nun agertzen den nor eta zuzeneko arratsaldeko magazin bat uste dudala, Raúl, bizirik ez, Eternal gazte, maten du ez dala denbora pasa, da hortxe jartzi zuen, así soa, sueño su boca, 23 años después de ver a luz. 23 urte pasadira kantu hau entzun genunetik, batzuk orduan jaiotzen ari zinaten, 2000 urtean, baina niri ikarrarizko grazia egin zidan, joe, nola posible, abesti hau, buruz dakidala, goiti bera, iaia koreo egiteko moduan. Aintzatzu favorez. Eske, egiten genuen pixkat, hain zaitu zondo baino, nola da mitiko hau? Macarena, horrekin. Bai, Macarenare, ni baino zarragoa da, zuek badakizue Macarena. Ba, antxe agertu zen Raúl, eta zen, tipo bizirik dago, ez dakit dauden maite dut eza, baina, zera, maite dut sakon eta aldarrikatzaile batean murgiltzen hasteko, pentsatu dut guilty pleasure'en bidetik hobetu ginela, eta gustora entzun nuen kantua. Guazen! Hace tanto que sueño su boca, que la vida se me ha... Hau Euskal Tabernetan dantzatzen zen 2000 urtean, artean batzuk jaio gabe bazinate ere. Eske, barkatu baino saiotik saiora arrazoi gehiago ematea izkiazu ere, behizuk eta, Julenek batzutan entzuten detenetan, zarrak deitzeko. Zelako parranda egiten ditun kanta hauekin, esaten du txatean gorkak. Baina datu bat gehiago emango dizuet, kantu honetan oinarrituta dago, akaso Espainiako musikagintzako plagiorik nabarmen eta arrakastatsuenetako bat. Abesti hau plagiatu dute? Bai. Bueno, nik ez dakit abesti hau sortu zuen pertsonak, idatzi ote zuen Raulentzat, eta ondoren hartu zuen abesti hori bera egiteko beste kantu bat. Eta zein da beste kantu hori? Baina jarriko dizuet, segituan. Uste dut hau dala, La Giralda. Cuentan las lenguas antiguas que un 14 de octubre nació una ilusión. Su madre fue Sevilla y le prestó Gauza desan maizuete, momentu ontan audimetro hausten ari gara, eta era berean izan daiteke naiz irrateko bigarren kaferik azkena. de sevillanía, familia roja y blanca del Sánchez Pizjuán, un corazón que late gritando Sevilla. El Arrebatoren kantua, eta gainera karaturan jartzen du compuesta interpretada por El Arrebato. Y vengo a verte, sevillista serás a la muerte. La Giralda presume orgullosa de ver a Sevilla en el Sánchez Pizjuán. Jakinarazi digute baneatu gaituztela ja. Normal. Barkatu, abesti honekin gertatu zen, nik futbolak badakizuen nazka ematen dit, eta... Ja, ni esplikoz ez zer ulertu. Zortzi egunez behin, bigarren kafean... Hace tanto que sueño su boca. Hori bai. Ay, Sevilla, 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 la Giralda, la. Pero, o sea, bi abesti berdinak. Pero ez daitena zerratien dakizuen irurek. Hori esan behar nuen. Abesti honek... Nik ez dakit letra ondo, baina ez eta abesti hau. Baina ikusi ditut, June eta Goiuri buruz letra jakinda? Bai, eski abesti honek... Muga gainditu zituen, nik 8 egunez behin esaten dut bigarren kafean futbolak nazka ematen didala, eta benetan nazka ematen dit, eta ezin dut futbolarekin. Ez dut futbola jarraitzen, orain ezingo nizuke esan Sevilla kontrenatzailean orden, edo ez da jokalari bat bera ere ez, baina abesti hau ikasi genuen klasekide guztiek zelako, ez dakit? Gauzat esan behar dizut Goiuri. Norbaitek erabiltzen duen bakoitzean esaldi hau, futbolaren muga gainditzen ditu,
koala bat hil egiten da basoan. Koala. Baina pixka guilty pleasure bezala. Ez, baina ikusten dut, baino ironiarekin. Ez futbolaren muga gainditu ditu. Ez, baina esan nahi dut, batzutan gertatzen direla, bere eremutik kanpo iristiren diren gauzak, Live Strong pultseritak, nahiz eta zuk Frantziako turra, behin ere ikusi gabe eduki, Lance Armstrongek egin zituen pultserita horiak eta mundu guztiak erosi zituen. Moda ere bihurtu zelako, molatzezun pixka toro hori puxka hori. Hori baino gainditu zuen txirrindularitzaren muga, da beste honek gainditu zuen futbolaren muga. Ez? Gertatzen dira batzuetan horrelakoa? Baliteke gainditu zana, baina tira, ez dakit nire maite dutek abiadutan nola iritsi garen onaino, baina... Nik ez da. Venga, Urbizu jauna, zilegitasun pixkat eman saio. Txukundu hau, mesedez. Norbait pentsatuko du Bilbon akaso katedral bat San Mamesi egindako kantua dela. Ui, jendea sarratu egin zen Gorka Urbizu katedral bat abestu zonean realearenan. Badakit bai, horta iritsi nahi nuen. Hemendik Gorka Santestebanek dio, nik nahi dut parranda Goiurikin, mesedez. Goiurikin parranda egitea ez da inerresaia Gorka, ze urteak betetzen ari den emakumea da, eta ez du beste parranda egiten ja. Zeharoa monduta nago. Bai. Goizego 10 eta 31 minutu izango dira, 2 segundo barru, zuzenean zarete naiz irratian, eta, bueno, bigarren kafearen hasiera despropositiko honen ostean, gauzak seriotzen saiatuko gara, Iruki Larroxa orkesteko. Venga, Goiuri juna abestu pixkate konpontzeko. Bueno, hemendik ezakin dola, baino une batez nazien garaietara joango gara. Kontzentrazio esparruak martxan jarri zituzten une horietara. Bertan preso zituzten milaka pertsonetatik, batzuk kontzentrazio esparruetan batzuk antzeuden homosexualak izateagatik. Eta horiek zaintziren adierazteko Iruki Larroxa bat ezartzen zieten. Hala ere kategoria horretan, naziek, bisexualak, transemakumeak, bortxatzaileak eta pedofiloak ere sartu zituzten. Gainera, baziren, salak eta hutsen bidez ere, preso hartu zituzten pertsonak. Beti bestena entzun, loak entzen diranari, ekintzekin erantzun, lagun arteko uneak. 60ko hamarkadan ordea, Iruki Larroxa gehi eta lesbiana izatearen harrotasuna irudikatzeko erabiltzen hasi ziren. 80ko hamarkadan, Iruki Larroxaren erabilpena edatuz jontzen, ez bakarrik aintzinako jazarpena gogoratzeko, baizik eta komunitate baten ikur positibo bezala ere. Pixkanaka, kutsu militanteagoa hartzen hasi zen ikurra, eta gaur egun agian, hortzadarrak indarra handiagoa badu ere, erabiltzen jarraitzen da. eta 2018an Hernani sortutako kooperatiba batek ere berei du ikurra eta Iruki Larroxa sortu zuten, badira urte batzuk lanean dabiltzala. Parekidetasun eta LGTB gaietan formazioa, aholkularitza, ikerketa, bide laguntza eta proiektu integralak transfeminismotik garatzen dituzte. Haien bidearen inguruan hitz egitera etorri da gaur gurera Egoitzarbiola Albeniz. Egunon. Kaixo, egunon. Bueno. Egoitz egiten ari da Dr. Jekyll eta Mr. Hyde. Bai. Guk behartuta, Egoitz, barkatu. Ondo ikusten zaitugu, lausotasun identitario honetan ondo ikusten zaitugu. Bai, ez? Batean serio jarrita, serio, ez? Bai, ala naiz baina, bai, mikroa pizu eta serio jartzeko baitasuna daukat. Garbixen nago, hola, Ai, kostatzen ez baina, bai, daukat. Bueno, aipatu ez dela 2018an sortu zenuten taldea, ez da? Zein izan zien hasiera batean zenituzten helburu nagusiak?
Bueno, irukilarroxa sortzen da, batez ere, irukilarroxa osatzen dugun personak genbiltzalako hainbat proiektutan lan egiten, feminismoaren bueltan, esku hartze sozialak egiten, bai eragileekin, eta baita ere hezkuntzan, aur gazte eta irakasleekin eta hartu ginen, igual feminismoaren baitan kokatu daiteken LGTB, gaiak ere bai lantzeko gogoa genekala eta proiektu propioak abiatzeko gogoa ere bai. Eta orduan eraki genuen iruki larroxak garai hortan elkartea zen kolektiboa ditzen zen sortzea, ze gero kooperatiba hogeian bihurtu zen, justo pandemia hasita segituan sortu nuen kooperatiba, baina hasieran sortu zen nolaite gure proiektu propioa sortzeko eta nolaite gure bide propioa egiteko asmotik ikusiz baita ere, igual hori, feminismoa ja leku hartzen ari zela, behan LGTB gaiak handikan etziela horren besteko transversalidadez edo horrenbesteko indarrez lantzen hori hezkuntzan batez ere eta hezkuntzaz formalen ere bai. Eta hortik abiatzen da, gero ja erabakitzen dugu kooperatiba egitea eta ja bertan lanean egotea hiruak jardun aldi osoan, apustu bat egitea erabakitzen dugu eta ia zer gertatzen zen, apur bat beldur eta ilusiotik eta 2008an nona bai Joseba bai eta bai hiruak hortxe gabiltza, zuk aipatu dituzun proiektu guztietan lan egiten ez, dela proiektu proposamen integralak, edo baita ere, pingo txikiak ez, batzuten eskatzen dutelako, etorri laborduz matera gai zehatz honen inguruko tailer bat eta holako gozak ere bai ditugu. Baina nori gu batez ere eskatzen deguna edo guk nahiko genukena da, batez ere deitzen dugutenetan lekuetatik edo proposamen integralak egin izatea gauzak. Ezakite, badagoelako tendentzi bat, agian gero eta gutxiago dena, tendentzi hori, baina badago tendentzi bat nola daite gaiak pilura moduan lantzearena. Orduan, zuet demagunez, eltzen eskola batean, eta esaten digute, izue, zerbait nahi dugu egin, zeren eske motiak egin ezak zer egin, edo eske nabitzen dugu daola indarkeria asko eskolan. Zerbait nahi dugu egin, eta esaten dugu, igual, oberena abiatzea diagnostiko txiki bat egitetik, azkenean diagnostiko bat egitea da eskola horre daukan errealitatearen argazki bat ateratzea. Eta horren baitan proposatu, nun esku hartu, edo ze esku hartzen mota egin, edo ez, zenbatero, eta orduan ja batzuk, gero eta gutxi baina, batzuk arpeiara lo jartzen zuten, gune genuen tailer bat edo bi, osea, gune genuen ez, gela bakoitzean tailer bat edo bi matea eta isto eskezago denbora. Eske gero gaine eman bar dugu ez daizer, gero dator gero datorre selektibitate, beti daude, egia irakasleak oso lanpetu daude. Eta baita ere, aldarre bat inbar da irakasen aldez, dagatelan guztiekin lortzute, baita ere eduki pila bat ematia eta ala modun bizirautia. Baina azkenean olako eralaketa prozesuko ezin egin bi orduko, bi tailerrekin, ez? Ezin egin eralaketa ezin da eman gai bat landuz teorikoki eta gela barruan laborduz guztira, ez? Orduan uste dugu badela esakizun nahiko zentzun bat esatea eralaketa bat egin ebalima prozesu formatuan egin behar dela, hau da, ibilbide bat egin behar dela, eta gai hartu behar dela, serio. Eraldaketa prozesu feminista dira integralak berez izatez. Hau da, feminismotik haste balimaga begiratzen jendarte osoa, horrek berak eragingo luke klaseari begiratzea eta baitare arrazakirari begiratzea. Hau da, daude 11.000 proiektu eskolatan bizikidetzakoak adibidez, eta alkoholiak esartu begira feminista horren barruan eta eraldaketa prozesu integrala garatu. Baina, gaur horko zoren dikan ulertzen dira baitare, kontu guzti hauek, pilura moduan ulertzeaz gain ulertzen dira baitare forma separatuan. Orduan, hor dago beste erronka bat. Horribili naiz, zuen formakuntzak eta azken urtean egindakoak begiratzen, eta ondo badiru dizu, pixkanaka jongo gera gaiak eta aztertzen. Bai, ikusi duela, nik uste normalean edo DBH garaian eta asko ematen den zerbait dela sexu hezkuntza lantzea bera, nolakoak izaten dira horrelako gaiak horrelako klaseetan lantzea? Kuadrilletan lantzea bezala. Esan nahet, segundaze kuadrilla, obviamente, baina orokorren sexualitatearen badago interesa handi bat, badago jakiten nahi bat, badaude pila bat tabu, daude hainbat gai ezin dinak ukitu, daude bazterretan kokatzen dien gauza asko esaten ez dienak,
eta inkluso praktika zabalduak, baina kontatzen ez dianak, ezin nahi kontatu kuadrian edo. Eta guzti hori ematen da klasetan, azkenean jende gazteak daki zer den sexualitatea, dakin zer den sexu praktika zentzu dian, zer den genitalitatea eta guzti hori, ez dakiten agian da, zehazki zer den sexualitatea dela, sexualitatea dakazerukusia harremanekin, dakazerukusia gorputzekin, dakazerukusia plazerarekin, eta orduan, karo, hori esan da, alko nuke zabaldu sexualitatea, asko. Eta adibidez ez hartzen gure eguneroko praktika asko, adibidez musio bat ematea sexualitatea dela. Edo adibidez plazera gorputzarekin sentitza sexualitatea dela. Orduan esan nahiko nuke, orduan pizza bat jaten egotea eta plazera sentitzea hori ere bai sexualitatea alko nuke, sexualitate modu alko nuke planteau. Eta esan nuke bai, zerratik ez. Osea, gorputzarekin zure gorputzarekin zabiltza harremantzen, plazera sentitzen, kasu honetan aguaren bitartez, ez? Claro, sexualitatearen begirada gaur egun da super koitozentrikoa, begira ultra heterosexuala, heterosexuala dena delakoa izan da ere, porque esaiazu ez zer den heterosexualitatea, galdera titen diguna, eta jende guztiak, no, yo soy hetero, hola, yo soy hetero, bueno, esaiazu zer den. Sin resquicio de duda, esan bai, gaina, inungo zalantzik eta inungo ez, inungo zarketari gabe esan ere bai. Edo hori, sexualitatea da gaur eguneko beiratitea oso beira heterosexuala, oso koitozentrikoa, oso genitalizatua, oso esparru intimo eta bikotean egiten den zerbait. Eta, klaro, sexualitatearen begirada askoz, sexualitatea izatez askoz zabalagoa da. Da ikusiko bagenu bezala, gaztakuina txiki bat eta gazta osoa ez ikusi ez. Orduan, klaro, eredu horrekin topatzen ga, eredu hori ikasten duten nun, bai, nun ikasten dute guzti hori, ez? Guk ikasi genuen, gure garaian pornografiatik ikasten genuen, edo ez, bata besterik kontatzen zer gertatzen zen alako eta besteko lekutan, ez? Orduan, klaro, gaur egun ere baiala ikasten dute, eta gertatzen dena gusartzen gala baitare tailerrak ematera, sexu eziketako da, sexu ezuntzako tailerrak ematera, hola, igual, guztirala bordu, kurtso oso batean. Claro, seguntazea dinetan duen, adibidez LH5 sartze balimega, dituzte duda, batzuk, zer da hau, zer bestea, eta guk esplikatzen dugu, nola bertu daiteken sexualitatea, esplikatu izudan gorputza plazera eta harremanen esfera horretan, ez? Claro, DBH duze beste jakin nahi batzuk, beste prozesu batzuk bizitzen ari dira. Eta orduan, claro, guk ematen dizkigu hainbat mezu sexualitatearen ingurukoak, baina haieia dituzte beste batzuk, eta horien baitan eraiki dituzte harremanak. Diot, DBH bi irun laun zaudenean, dituzu interesak, zaude ez, harreman erotikoen desira hori pizten nahi zaizuta bar, orduan, karo, imaginatu zuek zer den guzti hori pizten egotea, eta aparte hormonalki borborka egotea gehi sozialki zaudela, komuna moto, holaxe da, adin horretan zaudela, de repente eukitzea marko bat, zeinak esaten dizun sexualitatea dela, gizon emakume, koitozentrikoa, plazera sentitu barrezula, gustatu barrezula, praktika zehatz batzuk egitea, eta arduan, karo, guzti horrekin gatoz, heltzen geha, 18-25 urtetara, eta, galderak egiten hasizkeo, posible da, igual beste sexualitate eredu bat ezagutzea, baina gaur harkoz, ez bali metuzu galderak egiten, dena bezala, bukatzen zu izaten personat heterosexualitatea, galdetu gabe zer den heterosexualitatea, bukatzen zu egiten hainbat praktika gustuko dituzunak edo ez. Eta izaten bizi eredu bat inundik inora erabaki ez dezuna, baizik eta datorrena emana eta pasatzen da zure gainetikan como un rodillo. Hortik ibili naiz ere ikusi dudanagatik gizontasun tailerrak ere edo maskulinitate tailerrak ere egiten dituzue, hartu dituzue ardatz moduan, nondik hitz egiten duzu hau? Dakidanez hiruak gizonak zarete, ezta? Eta segun zenentzat hau arriskutsua litzateke edo ez? Gizonak gizona hitz egitea, arriskutsua. Ja, hau bira interesantea da, galdera hau. Gizonak gizona hitz egin barko genieke. Daka jogin azpiazuk liburu bat izena duna... Barkatu, zein da galdera? Gizonak gizonei galdu naiz. Ez nik indio galdera, pues gustatu ze galdera guta, galdera botako nire buruai. Eta galdera zure buruari zein zan barkatu? Gizonak gizontasunaren inguruan gizonei hitz egin behar. Hori da. Eta da interesantea, porque jokinek esaten du, bere liburua da maskulinitatea
Masculinidades y Feminismo, aterazun Virus editorialean. Da super gomendagarria liburu, oso interesantea, eta bai jende guztientzako, batez ere gizonentzako. Eta bertan esaten du, ia gizonak gizon hoi aldizkigun seinalatu gure privilegioak, edo gizonak gizonek lanketak egiterakoan egitan baute gabiltzen eraldaketak egiten, edo baute gabiltzen benetan elkarri zaurik miazkatzen, basikamente, ez? Eta da galdera interesantea. Claro, gizonek gizonei itzeingo ez badiegu, nork itzeingo die gizonei. Norbatik itzen bardi, norbatik esan bardi zerbait. Eta usten dut emakumeak, damazitela 100 urte sortzen eduki pila bat eta hitz egiten emakumei, eta usten nekoa dela, ardura behingan jartzeri. Orduan, usten dut gure ardura, kasu honetan, hiru gizon marika geha, uste marika baina baitare, maskulinoa eta ez daizter, orduan baituen bat privilegio baitare gu rebisatzen gabiltza, eta rebisatu barrekoak, eta uste gure paperetako bat, kasu honetan, ni bentsat ez dut ikusten obligazio muduan, baiz eta uste arduratik egin egiten zerbait dela, gizone hitz egitea, esan gizonekin hausnartzea guztiaren inguruan. Gauzat esaten diguna da, badirudi gizonak diala generoaz aparteko zerbait. Eta gizona generoa daukagu. Genero eraikuntza baten prozesun osteko nortasuna daukagu. Orduan hasi bar dugu pentsatzen honen inguruan, eta ez da daiteke prozesu autonomo bat, Diot, askotan gizonak gure kauzelu izan geha baitare, hainbat hausnarketetara. Baina usten dut, guai dagoela baitare, beste batean gauden gizonak gizonei hitz egitea. Era baizaten gauza bat, hau indarkeria da, seinalatzea gure artean, baitare hitz egin izateko espazio izatea, baina, eralaketa prozesu bat denean, bide lagun izatea eta elkarrekin gauza galatzen jutea. Orduan, bai, gizonek itzen behar dugu gizonei, sin duda. Bai, eske, gu nekatuta gaude pedagogia egiteaz, Obviamente. Oso nekatuta gaude. Nik, duela egun batzuk, greba zela eta etzela, eta lagun batekin hizketan eta esan nion eskezten ere ardura zuri pedagogia egitea. Eskura gauza asko dauzkazu, eta nik gustora erakutsiko izkizut gauza batzuk, edo hitz egingo dugu gauza batzutaz, baina beste asko, agian badagunea, ez? Zuk zure kabuz ikastekoa, ez? Eta gizonezko uste dut, feminismotik aspaldi xamarre eskatu zeigula gizonezkoekin hitz egiteko, ez? Kuadrilan bertan sortzen diren matxismoak, mikromachismo edo ez hain mikroak identifikatu, pedagogia hori egitea, ez dakit, feminismotik ikasitako gauza horiek ere, akaso feminismoarekin hain harremanetan ez dauden gizon talde horietan txertatzen saiatzea. Uste dut hori nahiko onartua edo inkluso eskaera bat izan dela, ez? Bai, eta nik gainera esango nuke, ohikoenean edo gizontasun edo maskulintate tailer hauek behar dituzten gizonek emakume hori ez digutela entzun nahi. Esan nahi dut. Ni joango anintz pedagogia hau egitera, hemen dator la feminazi, eta ez diot entzungo. Eta nik uste agian gizonezko bat aurrean eukita, eta esan da hau eta hau ez dira horrela, agian kaso gehiago egiteko aukera izan daitekela. Ez dakit horrelakoekin topatu dugu. Machismoaren zera bat elementuetako bat da, gizonak emakume ez diete entzun behar, porque ez dituzte gauza ez interesantek ez da beharrezkoak esaten, ez? Orduan, obviamente, gizon batek hitz egiten diren beste gizon bati bestera batera hartzen da. Ez da estereotipioki, ez, nuke esango beti hola denikan, ez uste baitare gizon asko daudela baitare oso preste emakume entzuteko, baina oso dinamika erratu bat da hori, ez, inkluso mensplainak eta guzti hori hortik anatoz, sin duda, hori baten da. Nei kuriositen zait, hau, dela, gizonak datozenean, emakumei gauza galdetzera, eta da, ostra, esati ez igual ondera berreita marrute, pues igual inbarrezula bilatu teoria hori liburtegi espezializatuetan, baska horren Googleen jartzeakin edo daktakun jartzeakin feminismoan inguruko liburu errasi bat dazkazu hor pilat. Ni bat botako izuet, igual entzuten dabiltzen gizonentzako, bat da feminismoa denon kontua da, Bell Hooksena, katakrakek editatua, 2008an, okerretan nago, erosi da, super errasi irakurtzen da, iten du, feminismoaren historia purba botatzeizu, gizonak zeleku izan dezaketen, hainbat hausnarketa da tipa super interesante bat, arrazakeriaren gaia lantzen du, privilegioen gaia lantzen du, eta abia puntu bezala oso guai dago. Joder, gizonak, oso guai konversazio hauek izan nahi izatea, baina konversazio hauek izateko ez dauitzen behar parranda batera eta lagun tipa bati belarria jan. Izan daiteke ni neu aste harta etxalde batean esatea, ostia, horren inguruko zalantza edo ez, interesa daukat.
zoaz, erosi liburuat ikusi YouTubeen, itzaldik, edo ezagit. Edo itzen zure lagunekin, gizonekin, eta konturatu, zeutxuna daukazuen horrez. Ez dakit, bai, dago asko eginda, goazen iturritara eta bilatu ezagun. Bai, horre, igual, badago ez puntu bat, bueno, uste dut, hau oso obioa dela, lan guztia ez nik egingo, zerbait egin, ez? Gogoan dut behin kuadrillan sortatu zen WhatsApp taldean, orain di WhatsApp taldean nengoenean, gero, berabakin un kuadriako WhatsApp taldetik irtetea eta gauz, nahiko goza gomendagarria, Baina, behin galdetu zian lagun batek, a ber, Asensio, ze harreman dauka, baina ora pixkat como, no me jodas, kapitalismoak eta feminismoak, ez? Eta izan zen, como, nik nahi bazue hontan sartzen geha, baina artikulu pare bat bialtzizkizu eta irakurtzitezue. Eta gero eztabaidatuko dugu. Eta gero itzite du. Eta egia esan, ondo hartu zuten, irakurri, bueno, gehienek mintzatu eztabaidan interesatutenek, eta gero eztabaidatu gero, egia esan gauzak bideratu eta erretxu zian, ez? Osea, pixkat ja bazegoen oinarri bat hor bertan. Bai, beste gomendio bat nahi zuet, dela Nerea Barjola, idazlea, da ikerlari feminista. Zeberak esaten du, eginen aurrekoan gizon talde batekin eginen aurrekoan, Nerea Barjolan itzaldi batean. Eta berak esaten zuen nola gizonak, aztengan ditzeten gauzoen inguruan, ez adibidez, genero indarkeria, ez? Zer da indarkeria matxista. Eta esaten zuen nola emakumei galdetutakoan, aztentzian esaten indarkeria dela hau, ikusiet eta identifikatzen oso argi hemen, edo gorputzan hemen sentitzen dut, edo begira hau da. Eta gizonak aliz aztengela debatitzen. Aizu, baina hau indarkeria nola da tipifikatuko dugu penalean? Ziurta bate, bai da bai legaren aria nola da? Eta es como, a ber, zerratikan sartu bar dugu segituan debate, incluso epistemologikotan, judizialetan, sin ser ninguna abogatu ez zerraz, sino zer dintitugu lako dinamikak, eta da injustu privilegio garen gaudelako. Ez da bai da hori, a ber, ze lotura dauka feminismoak eta kapitalismoak? Venga, a ber, hori ez da jakina izate bat. Hori da, esan nahi izate bat, ez daka puto sentidoek esaten nahi izatenak. Hau da, feminismoa da gauza bat, eta kapitalismoa bestea, ez dago lotura ikan. Hor ez dago gogo bat jakitekoa, hor dago gogo bat markatzekoa, bezagala zentzukan, o lo que sea ez. Orduan, hori baita ere da egotea privilegioan, ez enteratzea zertaz, da jarrera machista bat, jarrera oldarkor bat, orduan oso nintzen ateratzen kuadriatik. Nerea Barjola ipatu duzu mikrofisika sexista del poder da Nerea Barjolaren liburua oso zeharo gomendagarria guztiontzako irakurri baino abixu bat aldatu ingo zaizua zuen ikuskera albisteak ikusten dituzunean. Total. Da, spoiler txiko dingo du, da, Alkaserreko kasua, oinarri hartuta, egindako ikerketa bat. Baina aterako dituen beste bi ikerketa ditunak, jende gaztea, bai mutil da bai neska gazteak, eta isialdea gauez. Bizkai, batez ere Bilbo inguruan egindako ikerketa da. Eta da oso interesantea, zeren lehenengo egin du emakumeek gazteekin ikerketa, gero gizon gazteekin, eta basikamente biak bat datoz leku desberdinetik. Eta da, nire Barjola entzutea, albali maizue da maragila. Hemen txatean bota digute Gorkak esan du, nik gizon talde batean egon nintzen da indiokerrak esan du, ni ere bai Gorka eta oso aberazgarria da. Eta Gorkak galdetzen du, Hernanin ezakit badagoen gizon taldeirik egoitz badakizu? Ez dago. Indiokerrak diurtarrian oihartzunen hasiko gea berriro. Nik ezagutzen dut oihartzungo gizon taldera joaten, beza. Oihartzungo gizortan nina bilera. Zer? Ez nina bilera, diune bizatzen talde hori. Eta indioker bakitzen den. Hemen denak ezagutzen zen. Begira, guk ez dakigun orden? Ni bai. Oain sobornoa eta... Gorka, Hernanitik oihartzunea ere, nahiko txak daukazu, akaso plan hona izan daiteke. Oh my god, nor da dio Arkakusok. Nor zara indioker. Bueno, txateko kontuak. 7 minutu goizeko 11etarako uste dut azken hausnarketa batean murgildu beharko dugula. Egoitza, agurtu horretik, edo bigarren kafe baterako gonbidapena bota eta bueltatzea beste batean gai hauekin jarraitzeko. Bai, nik uste beste gonbidapen bat luzatu beharko zaiola, baina nik bai galdetu nahi niola, ja Irukilarrexarekin hasi garenez, aurten zer daukazuten buruan, zein diren hurrengo pausoak. Bai, beira, gauza asko ditugu eta gaina beti proiektu gabiltza. Baina dazkau bi proiektu nahiko interesante, bate apenas ezin da kontatu, daukaz ere ikusia, LGTB udaleko batzukin, eta hor txegutzikot, eta ezin da gehiago kontatu. Eta beste daukaz ere ikusia ipuinekin, gabiltza sortzen ipuinak, ingo du bilduma txiki bat 7 liburukoa, 7 ipuinekoa, 2-5 urte arteko aurrentzako,
Eta bertan handuko ditugu familia anitzak. Familia eraiki alizateko forma asko, edo familia bizi alizateko forma anitzak izateko ditugu. Ez ditugu aurkeztuko Durangoko, ez ea heltzen, eta aparte nahi dugu Durangotik kanpo dinamika sortu ez izatea dena Durango, ez bestela ematen du Euskal Herrin ez dela beste ez produzitzen, Durango beste ez bada. Orduan aurraxo aterako dugu, baina hortan gabiltza, hori izten. Eta bestela, hori gizon taldekin, LGTB ikerketak egiten, oso interesantek izaten nahi diela Euskal Herriko herri desberdinetako ikerketak eta ikerketan bitartez LGTB realitate lokalak ezautzea, eta horretatik amaitara ikastez, ematen du gauza berrekiten gabiltzala denbora guztien, da herri askotan baude hainbat dinamika garatu dituzenak aspalditikan, eta hori dena berreskuratzen, eta horrela. Sortu beharko genuke komando arrastaka izeneko beste azoka bat. Ai, favorez. Durangora iriste ez diren proiektu guztiekin, ze ez zara lehenengoa, aipatu diguna, intentzioa nuen ez da gizte aurkezteko Durangorako, eta ez gera iritsi. Eta beste batzuk, intentziorik gabe, zuzenean dinamika hortatik aterata. Tope Durangorekin, baina usten dut urtean zehar dinamika hori susatu behar dela. Euskal Herrian egiten gauza pila bat, eta fokoak enbar duan atuago. Orduan, ez da kritika bat, eta da, zabaldu ezagun fokoa. Durangon sorkuntza bat estreinatuko duen eta horren estrespean dagoen pertsona baten ahotik, erabat ados. Durangotik ere atera daiteke. Atera daiteke. Zer? Junek ere ezagutzen nau, dio Indiokerrek. June, zuk badakizen orden Indioker? Orain eroin ez. Gauzat esango dizut, de June. Nikenekin oiartzun bazenin. Txalo bat zuretzako, June. Inoiz, enaiz hemen egon, Pringatu esan denean oiartzungoa dela. Orain, esan ditala, eske espero ez dutena baino lehen, agian ezagutuko dezute. Eta horretziko dut. Opa. Zen inguruan dut zerbait. Uste duena baldin bada? Zituen pasta obradorea Googleen bidatzeko esan digo. Ordu moman bai. Espero ez dutena baino lehen, egongo da hemen. India itzegin bar dugu. Indioker ezagutuko dugu, eske hori oso fuertea da, irutu zaite, Bale. Desbirtualizatu ingoz, bez? Bai. Eske, segulako misterioak hemen, Indioker nortzen da, eta hemen... Madalenetan etorri eta ezagutuko zenukete. Euneko 50 ezagutzen du Indioker. Madalenetan etorri eta ezagutuko zenukete. Egun oso bat dauka berak. Egun oso bat dauka berak? Bai, gau bat, beretzat. Men, jaipa pixkat inkretzen du. Uztailaren 22 bat ez ere. Uztailaren 22. Ni jokoz kanpo nago, ez dakit nola egin aurrera oraingo Juri. Ez da misterio bat argitu dugu, ez dago gaizki. Egoitza agurtuko dugu. Bai. Egoitza Arbiola Albeniz plaster bat berriz ere, naiz irratiako entzulek entzungo zaituzte, beste, etxe honetan egiten dituzun saioetan, baina guk akaso urtarrian oihartzunen martxan jarriko den proiektu horren aitzakian, Indioker eta beste norbait, eta zu, edo, zerbait egingo dugu. Eta kafea aterako dizugu. Urrungoan benetan, zegor kaferik gabezuaz? Bai, kaferik gabe, ez dut hartzen kafea. Ez dut hartzen kaferik. Mila esker, plazera izan datzu egin dutea. Eskerrik asko, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta aurrera egiteko tarte gutxi xamar, gure boletinera salto egin aurret, baina gutxienik agurtuko dugu gure urrengo kolaboratzailea, Marcos Tedin uriburu gurean da eta berarekin aritu nahi dugu asteburuan gertatutakoaren inguruan. Marcos Tedin, egunon? Haupa, egunon, zer moduz? Gu hainbestean, baina galdera uste dut guk zuri egin behar dizugula. Ez da erraixa izango, argentinar batentzat ikustea Mileiek ultraeskuindar batek hauteskundek irabazi dituela. Ez da nola zaudeten orokorrean zure inguruan eta bar? Bai, ez da erraza izan nola hori ikustea. Argi dau Domeka nahiko ungo gorra izan zala, kolpe handia jasu genula. Baina, borrokatzeko prest, ez da Domeka hartu genuen negarre egiteko, triste egoteko, baina, ezin dugu atzera pausorik emon. Aurrera egin behar da, eta hemen txegaude. Ez ustea, ze beldur hori Marcos bazegoen, hauteskundeak gutxi edo gehiago jarraitu dituen edo nork bazekien,
gertaziteken zerbait zela, aurrikuspenek ere tutela Mileiain urrun kokatzen, baino, bazegoen, uste dut, sinetxin nahi etzen zerbait eta esperantzatik, ezta? Bai, esperokoa zan, nik uste dut esperokoa zala, batez ere bigarren bueltan, ez balotajean. Hala ere, hauteskundeak hasi baino lehen, abuztuan, ez zala esperokoa, hori bai. Gero lehenengo emaitzak ikusita, ulertu genuen nik uste fenomeno hau, bueno, goran zihoala, eta bueno, gerta litaken zezer gauza bat zen, eta bueno, tamalez holan izan da, nik uste dut bigarren bueltasa guztiok bagenekiela aukera nahiko potentea zala, eta nahiko, bueno, gertatu ahal zala, eta bueno, tamalez hemen gaude horren inguruan hitz egiten. Tira, Marcos Tegin Uribururekin aztertuko dugu Argentinan gertatutakoa. Marcos Teginen gainera lehen itzuli hortatik, hauteskunde hauek oso gertutik jarraitu ditu, hauteskundeen giroan aritu da lanean, gaur egun Euskal Herrira bueltan da, baina tira, Argentinan bizi izan du iaia prozesuaren zati nagusia eta berarekin. Esan da bezala hurrengo minutuetan aztertuko dugu, batez ere, sozialki, gertutik, senide, lagun, ingurukoak, nola bizi diren momentu hauetan, eta berak esan da bezala badagoeneko porrokarako prestere badaudela eta hori izango dela kaso Argentinarrei geratuko zaiena. Baina goizeko 11ak dauzkagu hortxe bueltan eta azken ordukoaren bila egingo dugu salto Naiz Irratiaren estudio zentraletara. Jon Telleria Barrena, egunon? Kaixo egunon daizuela guzti, Eusko Legebiltzarrera, Gasteizko Legebiltzarrera begira gaude, bertan eztabaidagai hezkuntza lege berria ezartzeko zer adostasun duten, batzordean ari dira eztabaidan, eta EH Bilduk iragarria zuen EAJak eta PSek baldin eta hizkuntza ereduen inguruko zuzenketa horretan aldaketarik egin ezean, ez zutela legea babestuko, zain gaude EAJak eta PSek zer egin duten zuzenketa horrekin, eutsi egin ote dioten, edo ez, Arnaldotegik berretsi baitu, zuzenketa horretan aldaketarik ez badago, EH Bildu ez dela egongo hezkuntza lege berri horretan. Si no se modifican determinadas cosas, votaremos en contra. Teníamos un gran acuerdo y al final en ese acuerdo se han introducido determinadas enmiendas que desde nuestro punto de vista no tienen mucho sentido porque desvirtúan el carácter de la ley, la naturaleza de la ley y los objetivos de la ley. Ikusteke beraz, Gasteizko Legebiltzar horretan, urrengo berri emankizunean espero dugu baieztatu ahal izatea hezkuntza lege berri horren inguruan independentistek zer jarrera hartuko duten. Bitartean, Espainiako gobernua osatuko duten ministro berriek zin egin berri dute, tartean bi Euskal Herritar. Ministro del Interior, a don Fernando Grande Marlaska Gómez. Prometo por mi conciencia. Bere karguan jarraituko du Fernando Grande Marlaska bilbotarrak, barne ministerioaren buru eta izen berri nagusietako bat, Elma Seizena, Iruñeko zinegotzia orain arte, eta gizarte segurantzarako eta migrazio politikarako Espainiar ministro berria izango da aurrerantzean. Ministra de Inclusión, Seguridad Social y Migraciones, a doña Elma Saiz Delgado. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de ministra de Inclusión, Seguridad Social y Migraciones con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener en secreto las deliberaciones del Consejo de Ministros y Ministras. Eta ikusteke edo zalantza sortu duena orain, Elma Saiz Iruñeko udaletik Madrilgo Espainiako gobernu horretara joateak ia aldaketarik ekar dezaken Iruñeko udalean gogoratu upenek jarritzen duela agintean bertan, Cristina Ibarrola alkatearen eskutik, baina gehiengo aurrerakoi bat egon badagoela, eta Joseba Sironek egitatutako gobernu alternatibo bat osatzeko aukera ere egongo litzatekeela PSnek hori babestuko balu. Errepide dagokionez, istripui dagokionez ez da aparteko arazorik, adi ordea, errepide guztiarekin ohiko izaten diolako, eta hori bai bidelanek eraginda hainbat puntu, A15ean adibidez, Berastegi parean herri bakarra egongo da norantza bakoitzean irekita, bertan egiten ari diren bide lanak tarteko, eta gainera murrizketak izango dituzte, salgai arriskutsuak daramatzetenak, 3 metro baino gehiagoko zabalera dutenek, eta 4 metro eta erdi baino gehiagoko altuera dutenek, eta beste bypass bat gertu 10 kilometrora, baina Bilabona parean kasu honetan, baina 15 horretan, beti ere 150 kilometroan beste bypass bat, beraz hor 10 kilometroko tarte horretan, 15ean arazoak sort daitezke bide lan hoiek eraginda, bestelakoan ez da aparteko arazorik. Hoiek ordu honetan erredakziotik azken orduari dagozkionak. Eskerrik asko Jon Telleria Barrena, eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen Naiz Irratian. Bagoaz berriz ere Argentinara begira jartzera Marcos Tegin Uribururekin.
Yo pisaré las calles nuevamente de lo que fue Santiago ensangrentada y en una hermosa plaza liberal me detendré a llorar por los ausentes. Yo vendré del desierto calcinante y saldré de los bosques y los lagos. Igandean baieztatu genuen, jakin genuen, bueno, Argentinar presidentzia eskuin muturraren eskutan izango zela, nolabait peronismoaren eta kirchnerismoaren aroaren eta garaien amaiera ere suposatu zuen, eta Marko Estedin uste dut hortik ere hasten dela nolabait analisia, ez? Mileiek irabazi duela ziurrenik, badagoelako porrot bat lehiaren bestaldean, ez? Bai, argi dago baietz. Nik uste dut ulertu behar dugula bozka, ezin dugu esan ez dugula ulertzen, edo jendea oker dauela. Azkenean, onartu behar dugu gaur egungo gobernuak ez duela funtzionatu, desastre bat izan dela, ez duela lortu egoera ekonomika konpontzea, orduan zentzu horretan jendea ulertu behar da, bai, ezin dugu beti esatea eurek txarto dauzela, edo orduan zentzu horretan bai, porrot handi bat dauela nik uste. Hauteskunde prozesu guztian gertatu dira, ziurrenik alako analogia batzuk ez, Marcos, bolsonarismoa Brasilen aztertzen badugu, ez dakit, antzekotasun gehiago kasu horretan, baina nolabait ere trumpismoaren joera estatu batuetan, sortzen dira ez, prozesuan olako antzekotasun batzuk, eta aurreko gobernuen kritika zilegi izan da, eta nik bintzat bat egiten dut zurekin, oso okerra litzateke kontrako giroetan erortzea, badago ere erabideen kontroletik, badago eskuin muturraren gorakada horietan, nolabait, jolas zelaiaren alteraziotik edo, ez? Eta uste hori Argentinan ere gertatu dela, ez? Hainbat mezu nola goratu diren beste batzuk kritikatu, erabideen papera eta ere izan dela, ez? Nolabait erabaki horra jendearen zilegi den berriro diot erabaki horiek bultzatzeko, ez? Bai, batez ere azken astetan esango nuke edabideek rol handi bat hartu dutela. Ze azkenean esango nuke Argentinan edabideek generalmente konservadoren eskuz daudela, eta hauteskundeak hasi zirenean konservadoreak eta ultraeskuindarrak, hau da Mileren alderdikoak, ez ziren, ez zegoen batera, orduan, baina bai, lehenengo bueltaren emaitzak ikusita, nik uste dut konservadorek eta Mileren alderdikoek bat egin zutela, eta hor bai Davidek rol handia izan zutela, bozkak eskatzeko, eta baina bai, aipatu behar da, hasierako gorakada, Mileik izan zuen hasierako gorakada, beba izan zala, Davidei esker, ez da? Ze azkenan bera izan agertzen, telebistan, hori jarrera koleriko batean, politikariek mehatxatuz eta irainak, eta azkenean, tamalez, Davidek eman zioten berari plataforma hori agertzeko, azaltzeko, eta bere jarrera erakusteko, eta Argentinarrei nahiko erakargarria egin zitzaien, Brasilen eta Estatu Batuetan gertatu zen bezala. Esango nuke pixkat eta maira ekarrita ere eztabaida, bai, Argentina Brasilekin alderatu dut, mundu Latinoamerikarraren barruan ere antzekotasun batzuk gerta daitezkelako, akaso ezain beste Estatu Batuekin, baino patroi batzuk eman dira, Espainiar estatura begira, Vox alderdiak hasieratik edabideen aldetik jaso zuen mesede jarrera hori, uste dut hori ere badela, ez, nahiko analogikoa, nahiko parekoa, eta pixka bat erakusten duela eskuin muturraren
nazioarteko joeretan edabideek eta eskuin muturra nolabait zilegizkotzat jotzeko dagoen joera, ez? Bai, guztiz ados, atzo irakurtzen nuen liburu bateko zati batzen eta aipatzen zen nola kapitalismoa ez duen funtzionatzen eta gainberan dagoen sistema baten, baina kapitalismoa ez dela joango hiltzen pixkanaka, ez? Kapitalismoaren amaiera izango dela horrelako botere erreakzionario eta muturreko ordezkarietan irudikatuko dena, ez? Osea, amaituko dela suntsituz sekulako leherketa egiten eta liburu hau bazen duela ez dakitzen bat urtetakoa eta iruditu zitzaidan oso Argentinara ekartzeko moduko hausnarketa zela gainbera hori eta sistemarekiko desadostasun hori ez da hiltzen joango horrela apurka baizik eta sortu du horrelako eztanda bat eta eztanda horrek izena du Milei. Horre ez dakit, Marcos, ingurura begiratzeako nere gertatzen denez, Trumpen legealdiak irauntzuen legealdi bat, Bolsonarorenak ere bai, lehen aipatu duzu ez borrokarako prestere bazaudetela dagoeneko, badago akaso esperantza hortatik, ez? Jakitetik fenomeno hauek gertatu diren neurrian, gizartearen esnatze hori ere suposatu dutela eta irauli egin diren fenomenoak ere izan direla, ez? Bai, nik uste dut hemen arazoa dela muturrak gero eta urrunago dauzela, ez da? Ze orain ziur gaude, ez ni bakarrik, baizik eta nik uste dut argentinar guztiak edo gehienak ziur gaudela, etorriko den gobernua, Milei ostean, izango da, askoz eskerrekagoa, eskerrarantz joko du seguramente gobernu horrek. Orduan, hori da arazoa, olako gobernu bat, Mileiren gobernuak sortuko duen erantzuna, nik uste dut oso handia izango dela, eta azkenan hori kalean nabarituko da, gure bizimoduan agerien jarriko da, seguramente, orduan, azkenean ziklikoa da, hori argi dago, eta bueno, nik uste dut, seguramente datorren gobernua, Milei ondo, digamos, txarto egiten badu, nik uste dut urrengo gobernua askoz eskertiarrago izango dela. Hemen badago gauza bat dela Argentinaz ari garela eta egun hauetan asko kaian urrun ikusten dutela Argentina eta daudela harrituta han gertatzen ari denarekin, baina egia da hemen ez garela ez Argentina baino azkarragoak eta ez Argentinak baino tuntunagoak, hau gertatu daiteke hemen bertan, gertatu delako Italian, gertatu delako lehen aipatuta bezala Brasilen eta gertatzen ari delako hainbat herrialdetan eta hemen ere gertatu daiteke eta uste dut oso gertutik jarraitu beharko dugula herriak nola erantzuten duen jakiteko tokatzen zaigunean nola erantzun behar dugun. Marcos Tedin, Euskal Herrian zara duela denboratxo bat, Euskal Herria eta Argentinan saltok ibili zarazken urte hauetan. Ez dakit igandea bezalako berri bat urrunetik jasotzea, gogorragoa ote den, alegia. Zurekin nolabait kudeatzea arrexago izango ote zen, eta nola bizi izan zenuen igandekoa. Bueno, urruntasun horretan edo. Atzo altxatu nintzenean, izan zen, nik jaso nuen albizia Domekan, gauean. Eta Domekan ezin nuen lorik egin, eta astelenean altxatu nintzenean oso gogorra izan zen, nik uste dut urrunetik bizitzea generalmente orokorrean asko zailagoa dela, ezer ezin duzulako egin. Baina, bueno, berehala esan nuen, bueno, ez dut utziko horrek tristea jartzen bez, bueno, gertatu liteke, baina, bai, beti urrun egoteak, nik uste dut, niri behintzat eragiten didala, asko, eta horregatik bai, nik bueltatu nahi dut. Azkenean ni sentitzen dut barkatu Argentinan egon behar naizela,
nire herrialde delako, nire etxea delako, hainbat gauza eman dizkidalako, eta orduan, bueno, hori da, apurtxo bat ansioso nau, irrikitan nau bueltatzeko, zentzorretan hor egon behar dudala, sentitzen dudalako. Atzo irakurri nuen txio bat, irakurriko dizuet, diona, Mileik irabazi du eta ikusiko dugu ez dela aurretik gertatu ez den ezer grabea gertatuko. Sozialdemokrazia guztiak direlako aski ultraeskuinekoak ongizateari dagokionez. Eta txio irakurri nuenean pentsatu nuen, hau oso privilegiotik idatzitako txio bat da ez, esango nuke gizon, zuri, heteronormatibotasunean dagoen norbaitek soilik idatzi dezakela, Argentinak azken urteetan feminismotik, LGTBI mugimendutik, eta beste hainbat alorretatik, pobrezia muturrekotik, eta indigenismotik, eta beste hainbat esparrotatik eman dituen pausoak, borrokak, Marcos, horiek dira, zuzenean eragin gehien jasoko dutenak, ez? Eta uste dute, zuek ere askotan, pertsona horietan guztietan pentsatzen duzuela Mileiren garaipen honek izango dituen eragin argienak, zehatzenak eta garbienak adierazterakoan edo hausnartzerakoan, ez? Bai, hala ere, nik uste dut Argentiarrek Milei bozkatu dutela ez herrialde fascista bat garelako, baizik eta krisi ekonomikotik atera nahi dugulako. Eta horrek esan nahi du, agian neurri ekonomikoak bai jendearen babesa izango dutela, baina bestelako neurriak ez dut uste. Konservadoren neurriak adibidez, ultrakonservadoreak direnak, adibidez, abortuaren kontra dauden legealdiak edo. Nik uste dut, hori bai, agertuko dela kalean, jendea horren aurka dauela. Orduan, izango da borrokatzeko garaia, izango da garai bat erakusteko zer nolako herria nahi dugun, argentinarrok, eta izango da garai bat nik uste erakusteko mugak daudela, ez da, gobernuan dauzenei. Azkenean, neurri ekonomikak jartzeko nik uste bai askatasun nahikotxoa izango dutela, azkenean bai krisi ekonomikotik ateratzeko zerbait astindu behar da, ez da, zerbait aldatu behar da, hori argi dago. Baina bezaletik, nik uste Argentinan ez doko gula fasismoarekin arazo handi bat, enuke esango nik, behintzat. Azkenean, diktaduran gertatu zena adibidez, naiz eta gaur egun apurtxo bat eztabaida bat sortu izana, nik uste dut, gehienentzat gai itxi bat dala, itxita dagoela, eta horako gauzak ez dira ukitu behar. Nik uste dut Argentinar guztiok berdina pentsatzen dugula, agian erratzen naiz, Baina, eta horregatik uste dut, kalean erakutsi beharko dugula, hori, zer nolako herria nahi dugun, eta zer nolako neurriak ez dugula jasango, ez dugula onartuko. Margo Estedin, borrokarako garaia dator, osnarketarako garaia ere bai, eta ondo baderitzozu, urrengo astean ez bada, aste pare batetan, berriz ere izango dugu elkarren berri eta gertutik jarraituko du, nolakoak izaten ari diren, Mileiren garaipen horren osteko lehenengo eraginak eta lehenengo erreakzioak Argentinar herrialdean. Bueno. Adela, Marcos, besarkada bat eta... Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueno, nola daukagun txata, azkar irakurriko dugu, horrela egin behar dugulako, baina animo Marcos Argentinar guztiei, etorri horretara arkakuxo indiokerrek, hemen azten ari dira, gai bat eta bestea, nik oso gertu dauket horreta, indioker nirran inbizi naiz, jajaja, hemen kedat egin nahi dute tuizlariek, urtarrietik aurrera, ze babalabekin gelanean gabiltza, indioker, gelditu baitezke batzuk, plan osatzen duzunean, edo zuen abisatuko diguzuen, noiz egin tuizlari topaketa, gorka baita ere, Breaking Ez News, Iruñeko alkate berria. Desbariatzen ari da txeta, Bai, txata desbariatzen ari da. Goizeko 11:18 minutu, luze goaz gaur, baina, luze joaten jarraitu behar dugu, Maialen Tellabidea agurtu behar dugu segituan.
Keep Calm and Bigarren Kafea. Maialen Tellabide, egunon? Egunon. Ondo altzara? Bai. Ui, zalantza egin du, Zalantza. Zalantza egin Ezke, du? katarra pixkatekin nator. Era. Baina bai, ondo nago. Ondo zaude? Bai. Gauzat esango izut. Hemendik abiatuko dugu gaurkoa ondo baderitzozu. Venga, ba. There was a time when men were kind, when their voices were soft, and their words inviting. There was a time when love was blind, and the world was a song, and the song was exciting. There was a time, then it all went Ongi etorri berriro sobraktuaziora. Musikalen inguruan aritu ginen joan den astean zurekin, eta giro. Gaur jarraituko dugu, gauzat garatu zitzaidan pendiente kontatzeko, aurreko astean ibili ginen kontatzen musikalen jatorria, baita ere subgeneroak, eta gaur musikalen egitura tipikoaz hitz egin nahi dizut, eta hortarako Los Miserables musikala erabiliko dugu. Ze nik esango nuke, goiuri emendan ematen dago, playbacka etxen. Oso musikal ezaguna da, oso arrakastatxua. Eta, esango dizuet, Victor Hugo idazle frantsesaren novela, izen berdineko novelatik ateratako musikala da, 1872koa. Eta horregaitik esan dezakegu book musical bat dela, subgenero hortan sartu dezakegu, baina baita ere denbora guztien abesten den musikala da. Beraz, song through musikal bezala ere selkatu dezakegu. 1980an estrenatu zen Parisen, gidoi frantsesekin, da abesti frantsesekin dana, eta naiz eta kritikan etzun arrakastarik eukiz, 80ko hamarkada oso horteroa izan zen musikaldetik, entzungo dezute. Eta, kritikariek ez zuten oso ondo onartu, baina egia esan ikusleek bai. Eta arrakasta horrek, ekarri zuen adaptazioa egitera ingelesera, eta Londresen estrenatu zen landa bizi eta ondoren estatu batuetan kriston arrakasta izan ez. Eta azkenik, 2012an pelikula egin zuten Hugh Jackman, Anne Hathaway, Eddie Redmayne, eta jende gehiagokin, Russell Crowe, eta hau denak, baita ere kriston arrakastarekin. Entzun ezagun frantsesez daun abestitxoa ditzen dela La Valse de la Fourberie, olako, demagun hori frantsesa dela. Oui, monsieur, bien, monsieur, vous venez nous enlever Cosette, que sa mère nous confia. En fin, danok dakigu frantsesa dela, esan du, Monsieur hiru aldiz. Baina, guazen arira, ze zati dute musikalek? Lehenengoa, Ouverture, edo, ze frantsesak dira hitzauek. Ze izango da hori, obertura, irekiera, ez? Osea, logikak esaten du, hasieran egiten den pieza musikala da. Eta normalean ez da inbeste pertsonaiak aurkezteko bizik eta orkesta eta estetika eta entzungo dezuna pixka bat aurreratzen dizuna, ez? Normalean, estena grupala dator eta protagonistaren bat aurkezten da, baina batez ere hori orkesta. Eta trama noiz, nola kokatuko den esplikatzen digu. Et cette fois, est-ce que ça va? Entzongo dugu, ba? Hemen entzuten dezute orkesta super argi, ez? Hasiera potentea hori dena, eta pelikulan ikusi daiteke nola aurkezten duen antagonista eta protagonista beste askorekin batera. Eta hau da work song, prologoa. Tonu aldaketa.
kanta hau entzun eta euria entzutea, badirudi Parisen gaudela jartzen dute txatean. Ja, bai, egia esan bai. Bueno, ez horregatik, bideiaren gatik. Txatean galditute Maialen zer modu zure txakurra? Bueno, hobeto, den ondo. Hanka jartzen hasi da lurrean, oso pozik gaude, bai, joa hobetzen poliki-poliki. Nola dakiten txakurra errena daola? Instagramen jartzen duzulako, akaso? Bale. Ez dakit. Ez zaitu kurrit. Baina, tira, lagun ondo dagoela jakinda. Bai, hobeto dago, bai. Aber noiz ekarri aldeten. Gertatu daiteken. Bueno, jarraitzen dugu. Hau izan da, Ouverture, orain opening number, hori. Digamos, lehenengo sustoa, lehenengo ikuskizun handia, ez? Baitaren, adibidez, gure musikal hontan Los Miserables da oso korala, daude pertsonai asko, 3 akto daude uste dut, eta dakagu bigarren opening number bat, eta hemen aurkezten digute beste pertsonai bat, aurkezten digute Fantin. Eta beste hau agian da ezagunetakoa, guztiek abesten dutena, At the End of the Day. And that's all you can say for the life of the poor. It's a struggle, it's a war, and there's nothing that anyone's giving. What are they standing about? What is it for? What day less to be living? At the end of the day, you're another day colder. And the shirt on your back doesn't keep out the chill. And the righteous hurry past. You don't hear the little ones crying, and the baby's coming up fast, ready to kill. What a year it's a dying. Eta orain datorrena da The I Want Song, dala musikaleko abesti garrantzitsuena. Zergatik, da mundu guztiak abestu nahiko duen abestia. Eta normalian protagonistek abesten dute, bakoitzak bera I Want Songa daka normalien, eta de hecho letra I want, I wish, I dream, eta horrelakoak dira, hasieran jarri dizuetan I dream, a dream, adibidez. Kasu honetan, nola musikal honetan pertsonai pila bat dauden ditugu 4 I Want Song, eta behaien arteko harremana oso kuriosoa da, eta piano nahi dizuet azaldu. Badoa Maialen Tellabide gure pianoara, eta segituan entzungu du. Hortxe da, Maialen bere pianoan kokatzen, guk kamarare berari begira jartzeko aukera daukagun, eta zuek ere ikusten duzuen streamingean, baina batez ere, bera entzutea da helburua, eta horretarako mikrofonak ere iriki barko dizkiogu, hementxe gure bigarren kafearen laborategiko pianoa prestatu dugu, baina dena pres jarri barko dugu, segundutxo bat, Maialen eta segituan izango dugu, mikrofono bat pixkat geizten alturan ere badakizuzuke, hemen txera guri begira delfinen moduan, segituan irikiko dugu mikrofono hori, baina badakizu, musikalen ingunan raitu ginela joan den astean, eta Maialen Tellabide musikalen bigarren atala ekarri digula, eta hori pianoan azaldu nahi digula. Ez dakit June eta Goiuri koroak egitera animatuko zareten. Ez hori gehiago. Ez, guztokit. Lehen, gaur oso kantari etorri zaretet, horregatik usten nuen akaso animatuko zinatela. Eta horregatik, ari du goiti behera, euriba. Entzuten dugu dagoeneko Maialen Tellabide, beraz nahi duzunean, Maialen. Hor, klaro, hain ez dakat kaskorik beraz ez dakit ze jarriko ezun, baina bueno, jarri dezakezu I dreamed den kortea, mesez? Bai noski, ze exigentzia tekniko maila sortzen didan hemen Maialenek. Ni perpatutan atorona, Baina, nahi ez ziatu, pianoa eta kortea batean nahi zen ditunik. Ikizurra. Pianoa eta kortea batean behartzen ditunik ez ziatu, bestela kasko batzuk izango zen dituen. Ah? Guari gara entzuten bit. When hope was high and life worth living. Bueno, ez dakit bukatuan kortea edo ez, horrenik ez da? Baina, segi aurrera. Bueno, kontua da, hor entzun daitekena da, nola dagoen lain klitxe bat dela hau. Kasu honetan hau dago mi bemol maiorren. Bueno, ez dakit audioan mi bemol maiorren dago, baina nire partituran bai, mi bemolen dago. Eta hause bea entzungo ez dute urrengo 4 pertsonaiekin. Hau da Fantinen abestia. Fantin da fabrikan lan egiten duen pertsonaia, bota egiten dute fabrikatik, osea, Baljanek botatzen du fabrikatik, prostituta bat bilakatzen da, eta hil egiten da.
Guazen urrengoa entzutera. Who am I? Can I condemn this man to slavery? Pretend I do not feel his agony. This innocent who bears my face, who goes to judgment in my place. Who am I? Vale, joko dizuet melodia honen hasiera. Who am I? ¿No suena? Berdina da, ez? Harmonia berdina da, beste tono baten. Kasu hontan, aurrekoa zegoen mi bemolen, odago beste tono baten. Baina progresio berdina da. Melodiaren hasiera, osea, I Want Song honen hasiera, harmonia berdinarekin dator. Goiuri, ze pasatzen da Valjanekin pelikularen bukaeran? Eske, hainbeste spoilerin ditezu ja? Ba, 2012koa da, osea, ya está bien. 1980koa da, osea, ya está. Nire etxetu gustatzen. Spoilerrek egitea, ja kontatu duzu zein hiltzen den. Bueno, zuk esan, ze gertatzen da Valjanekin? Ez dizut esango. Hiliten da. Joder. Hiliten da. Spoiler. Saiatzen ari nintzen, Nik uste, spoilerrek, osea, tienen fecha de caducidad, jogurrak bezala, osea, ya está. Hainbeste urte, ja pasatu dira. Bueno, guazen urrengo entzutera, Stars. Fallen from grace, God be my witness, I never shall yield till we come face to face, till we come face to face. Berdina, kasu honetan mi maiorren. Ze pasatzen da Jabertekin pelian? Suizidatu egiten dela. Bale, Maialen, ja! Aizu, bueno, eske bestela ez den nire tesia aklaratu. Aklaratu. Bai. Eta venga, azkena, On My Own. Hau da, Eponinen abestia da igual da politinetakoa. On my own, pretending he's beside me. All alone, I walk with him till morning. Hemen pixkat desberdin gertatzen da, baina berdina gertatzen da. On my own, Ze pasatzen da Eponinekin? Bai, hil egiten da, bai, Bueno, 17 urte dituela gaixoak, baina muxu ematen diote kopetan. Que, bueno, lau beto hilko zan, goxoago hilko zan. Bai, Baina, bueno, nire tesia da, kompositorek ez dute eriotza traman oinarritu, baizik eta komposaketetan, alegia. Progresio hau entzuten baldin badezu pelikulan zehar, ez hartu kariñoa pertsona horri. Hile egingo da. Spoilerra Maialenek egin beharrean, spoilerra musikak egiten digula. Banda sonorak egiten digula. Bueno, eta baita Maialenek ere, Bueno, bai, baina eske bestela ezin nun nire azelpenain esplikatu gabe. Baina lau pertsonaiak, osea, lau I Want songak, solista guztiek abestu nahi dituztenak, berdinak dira. Osea, esencialmente berdinak dira, osea, ni pianista bezala tono aldatzen dut, baina berdinak jotzen nahi naiz. Laura Gil iten dira. Osea, kasu honetan musikak egiten digu spoilerra, musikak esaten digu zer gertatuko den. Hortarako baita, pues, adio enbertzea, toidana, belarrioki berdezu, no sé qué, no sé cuántos. Baina, iruditzen zait oso kohesio puntu polita. La progresión de la muerte. Polita, interesgarri esango dugu. Polita ez, porque musika horrek akabatu egiten zaitu. Bueno, bai, vale. Bai, interesgarria. Inoiz entzuten bali zuen, osea, pankaletik zauztenean edo, kontuz. Bueno, kontzeptu goia da. Knives Out pelikulan pertsonaietako, bueno, misterio bat dago, ez? Eta familia bat da protagonista, eta banan polizia batek elkarrizketatu egiten ditu. Ba, gezurra familia hortako kideek, bueno, gauza asko kontatzen dituzte, eta gauza horietakoren bat gezurra denean, detektibeak pianoko tekla bat jotzen du. Kling!
Eta beti eta zuetzara ohartzen pelikula bukaerar arte, Eta agian ohartzen zara bigarren edo hirugarren ikustaldi batean. Ze badirudi oso hausaz eginda dagoela, bera dagoela aspertuta eta kling jotzen duela pianoko tekla, ez da ordu erdiro edo horrela baino da, pertsonai batek gezurra esaten duen. Kuriosoa, begira, musika espoliarrak egiten. Bai, ze kurioso. Baina, konturatu nintzanean, flipatu inun. Ze diala abesti famosonak. Segurazki da, hori solisteka ikasi nahi dituztenak da edana da, progresio hau abeste maldi maizu bilingo, zera lehenago berandu. Berdin dio... Bilingo zera lehenago edo berandugo, progresio hau ikasi edo ez, hilegingo gara lehenago edo berandugo guztiok, Toma spoiler. Oso trebea espazara, akaso hilko zara progresio ikasi aurretik. Baina, horitzen den, enahola al 100% gaurre. Gaur. The 11 o'clock song entzuten ari gara. Empty chairs and empty tables. Oida, bai. Emanaldiaren bukaera aldera, aitu daiteke, eta pixkat momentu drama, pelikula hau da oso dramatikoa, musikal hau da oso dramatikoa ziretik bukarara, baina, kasu honetan, musikal guztiek daukate ikuskizun bat edo abesti bat, pixkat publikoa berriro ekartzen duna. Da nola, pentsatzen dut gutxi gara bera, behatzitan hasten dira zen musikal hauek, más o menos amaiketan egiten den abestia dela. Eta kasu honetan, aukeratu dut, ez nago ziurrau den gure 11 o'clock song, baina, Empty Chairs and Empty Table da ja konturatzen denean, ez naiz gogoratzen pertsonarioen izena, bere lagun guztiak hil egin. Ela baldiz, progresio lau bider. Ez kasu honetan. In the corner they could see a world reborn, and they rose with voices ringing, and I can hear... Eta bukatzeko finale song, bukaerako abestia, eta historia izten duen abestia da bizirik geratu diren pertsonaiekin kasu hontan, eta askotan medley moduko bat egiten da, medley da nasketa, melodia ezberdinen nasketa, eta nola kasu hontan Los Miserables kriston bajonazoa dan, ez dugu jarriko hemengo azkeneko abestia, baina bai jarri nahi zuet ja ni isiltzeko, Do You Hear the People Sing? Da, hola, revoluzio bat inberduten momentua. Song of Angry Men. Parkatu inigo, bale? Ez que, gaur, Goiurita June daude oso abeslari. Asi dira, zeintzan, arrebatoren la giralda kantatzen. Kotxian abestu eta haiekin batea. Like bai ez hauzen. We'll be joining our crusade. We'll be strong and stand with me. Beyond the barricade, is there a world you long to see? Then join in the fight that will give you the right to be free. Cambio de tono. Do you hear the people sing? Sing the song of angry men. It's the news in all. Da pizkatola besteko abestia, baina bueno. Lo. Ta lo abestia. Hau izan daiteke futbolaren muga gainditzen dituen abestieritako bat, eta armaietan kantatzen dena. Lo. Gauza okerrabak entzun dira, así que... Maialen Tellabide, eskerrik asko gaur ere, baina gauzat esango dizut Arkakusoren gidoiaren lehenengo atalak dio. Advent kalendar, baina irakurri ere ez dut ondo egiten. Advent kalendar garestienak. Aurrekoan Maialenek Jimmy Shooak edo ez da gino, oskatuan aipatu zuen. Jimmy Shook aipatu, baina Jimmy Shooak, ez? Hori da. Jimmy Shooak aipatu zituen. Eta kuriosatetaren gatik, bilatzen egon nintzen. Hori diotzut, akaso minutu batutan gurekin geratu. Ai, bale. Goizteko 11:27 dira, eta horrelaxe zuzenean agurtuko dugu Arkakuso. Egunon. Kaixo, egunon! Gauzat esango dizut, Arkakuso, hemen kiston jaipa zegoen dago nahiko liaduta, baina momenturen baten irakurri dut chatean gaur Animal Print lookarekin zentozela, eta uste dut, gure Twitcherok eta ikusleak gogoa zutela ikusteko. Animal Print horrekin, eta daramazun kaskoekin eta belarritxo horiekin,
Inauterietan ere molda zintezke, ez? Hor dago, muan. Bai. Baina pena ez izatea buzo bat. Bakarrik da, en plan, goiko pijamilla bezala. Ez da pijama, da etxean egoteko, baina da, hola, goxo egoteko, jertxe horietakoa. Gaur Iruñan itun notzakin gaur komeni. Bai, hotza dator, bai. Aurreratu dugu, Iruñerekin advent kalendar inguruan hitz egiten jarraitu behar dugula, baina garestien eta hitz egin behar dugula. Jimmy Choo delako zapatea markak badu berea, aurrekoan aurreratu genuen garestitxu izan zitezkela, baina nunbait, bueno, ba... Nago, Julen, zure tokian jartzeko. Arkakusi ikertzen ibilia Julenek onartuko zuen nahiko ondo ekarria zegoela. Julen esan ez ez. Bueno. Parrezkari zarete. Zuk parra egin duzu eta Maialen parrezkari da. Teia bide parrezkari zara, gustatu dintzaizu. Bai, nekatuta nolako. Ja, bai. Eta Julenek txalo egiten du WhatsApp bidez. Izi, Julen etxeako mukoa. Eskerrik asko, eharra, oie. Nola defendatzen duten... Defendatzen diren euren artean txiste txarren klubekoek. Uste nu musikariak, ze nola Julen eta Maialen da irurokari ginen parrezka, baina ez, txiste txarren klubekoak hori iraingarri izan da. Arkakuxo, ze ikertu duzu? Zer konta diezagukezu zapata ditxosozko hau edei buruz? Jimmy Choo. Bueno, aipatu ez direla bakarrik zapatak ere bazaudela boltsoak, Baina, bueno, jarri nuen, hola, Googleen, zuzenean. Advent calendar expensive. Ojo, idiomas, querida. Para, Iruñe. Orduan. Idiomas, querida. Bai. Aramis Fuster. Kultura, izan behar da kultura televisiva milenial. Pero meme momentu ontan. Bueno, eta ze erantzun du Googleek Advent Calendar Expensive jarri ostean? Bueno, pues eman dit adventcalendar.co.uk webgunean hor, pila bat daude eta ematen dizu aukera filtratzeko altuenetik basuenera. Osea, justo inoiz egiten ez duguna, ez? Hori da, tal cual. Oie, hotel baten bila zabiltzanean, edo egaldi baten bila zabiltzanean, edo... Atea dauka, sabaia dauka. Soineko baten bila, eta... Beti, osea, webguneetako ezaugarririk, erabiliena izango da, sailkatzeko, de más barato a más caro, zea hori, bai. Bazuk egin duzu kontrakoa, ez? Garestienetik hasi. Bai. Ez dira agertzen Jimmy Chooen advent kalendarra, eta uste dut aurten ez dutela atera, baina ez nago ziur. Baina badakizue webgune honekin batera zein ateratzen zitzaidan Googleen, Mr. Googleen goikaldean. Zein? Tiffany bitxidendetako. Tiffany Anko. Bai, Tiffany Anko. Baina, a ber... Desayuno con diamantes. Ez da ingarestia. Osea, esan nahi dut, ja, zifra horietan jarrita. Ez da la ingarestia, esan dezu? Bueno, a ber, behar dugu pixkat, testu inguru pixka bat. Zer da ez da ingarestia? Ze, Tiffany, bueno, ezagutzen ez denarentzat bitxi den da bat da. Luxuzkoa. Urdin kolorea dakate registratuta. Hori da, kolore berezia daukate. Oso ezaguna Audrey Hepburnen pelikula, Breakfast at Tiffany's pelikularen gatik. Eta gerora, bueno, ja ezaguna, jarraitzen duelako izaten horrela luxuzko marka bat. Hori da. Hori kontuan edukita, testu inguru hori nola da posible ez izatea ingarestia advent kalendarra? A ber, ze bitxiden ez hola topeko bitxiden den kalendario hauek, edo gutegi hauek badaude prezio berean, edo antzekoan. Ze adibidez badago ere Swarovskirena inspiratuta Disneyren egongarren urte hurrenean, eta badute prezio berdina direla, 1.100 libra. 1.100 libra bakarrik? Gutxi iruditzen zait? Bai, bakarrik. Gutxi iruditzen zait? Ez da ingarestia esan du. Hombre, a ber, ostra, baina advent horietako baten zenbat utxune datoz? 24, 25. Ostra, merke atatzen zaizu?
Hori da. Bueno, De hecho, a ver, depende zer da hone, zer dakarren. joan da Tiffanyko Advent Calendarrera dago baloratuta $150,000. Oizaten dut Daude 24 kutxa urdin. Claro, ze urdin, Maialen. Tiffany Blue, hori da. Margatu harrapatu nazu pixkat despistada. Bueno, eta hori, orduan... Hango gitarra hori Tiffany Blue da? Tiffany Blue? Bai, egia da. Badaukagula hemen arkakuso gitarra bat, dela Tiffany Blue. Gertu. Pues beitu. Baina... Tala zego juri ez dut historia kontatuko. Bueno, begira, jo, behin, Ego Korean... Zer? Kartutxo batzuk erosi bertzen ditun. Hori Japonian izan zen. Bale. Bueno, argazkiak guantxo jarriko izkizuet, Tiffanyren advent kalendarrarenak. Zuek ikusteko, ea benetan iruditzen zaizuen barruan dakarrena, ez dakit. Ados, entzulia kokatze aldera, esango genuke, ez dakit, turkesa argi xamar bat dela Tiffany Blue hori. Bai. Agua marina rollo. Bai, agua marina... Bai. Ez da iristen izatera berzul. Bai. Osa da berdeagoa upina baino, nahiz da Tiffany Blue izena izan. Burdin. Bueno, boixike burdina beste zerbait da, A ber, egia da pakailina dela originala. Arazoak edukitzen ari naiz webgunearekin, lasai. Ikusten zaitu, bai, no sé. Webgunea konturatu dela, nik ez dauzkadala 1.100 libra erosteko, eta orduan ja betatu egiten dago. Nik galdo egin ez momentu batean, Advent Calendar honek 1.000 eta piku libra balio ditu, 1.100 libra, hori izango dira gaur egun, bueno, euroaren nahiko paretsu, 1.100 euro bueltan. Ez pixka bat gehiago, 1.200. Bai, enbeste dago, bueno. Bai, esagun nuke baiet. Eta, datorrena da, zer? Ze ez dut ulertzen 150.000 eurotan baloratu. Arrikuska batzuk dirdira askoite dutenak. Bia, ikusten ari gara, belarritakoak, lepokoak, eraztunak, brilli pila bat. Bueno, ez, pentsatzen dut... Sekula jantziko ez dezun hori. Ze beldurra emango izu galtzeak alian, ze ezagutzen dezu zure burua, eta ez dezu sekula erabiliko. Eta hori jartzen badezu. Ni hainiz niri buruzitzen. Eta umei baloi batek ies egiten badie, zesango dizue, Andra, bialduko diezu baloia? Pixka senyora paperean jarriko zaituzte. Pixka senyora dira. Bai, ez. Ez dira senyora? Baina hori ja zure jarreran arabena. Ja. Gainera ez dute jartzen... Rosaldiak jarlezake eta eluke senyora. senyora. Zer da hon barruan. Nik. Hemen daude argazkiak, begira. Bai, baina dira bederatzi. Bai. Bederatzi dira, a ber, claro, gauza bat, Iruñe, advent kalendarren xarma da, ez dakizula barruan zer dagoen, jartzen balin badu kutsatxo bakoitzean zer dagoen, galdu du guztiz bere xarma. Gau, baina askotan beste arruntagoetan eta merikagoetan bereziki makillajeetakoan bai jartzen duela. Bale. Niretzat ere magia guztia galtzen du, baina... Bueno, nik gozat esango dizuet. Nik ez dut nahi Tiffanyren advent kalendar. Iruditzen zait pixka bat galtzen duela grazia horrela bitxiak, egunero eraztun berri bat ez diozula hartzen eraztun bakoitzari edo lepoko bakoitzari edo kariñoa, ez? Venga, beste bat, eta orduan berezitasuna galdu egiten dula. Beraz, Iruñenik ez dena Tiffanyko advent kalendar, ze gehiago daukazu, ze gehiago eskuxatu duzu? Zuek egiten duzue skin routine edo daily routine, night routine eta horietakoak? Nik bai. Nik ez eta beharko nuke bai. Pues akaso nahiago duzue Dior Exception advent kalendarra 3.400 libra balio dituena, eta bueno, hortxe daukagu, pues Dior etxeko beauty gama guztia hor bai jartzen duela, zehazten duela ze produktu dauden, bueno, horietako batzuk, baina bai ez duela jartzen zenbat... Ez que igual dira danak muestrak eta ez dira... Ez que, ojo, horre dago... Benetako tamainoak. Miniaturak deitzen direnak, ez? Olako
Maialenek aipatu Bai, dute. dena dira. J'adore de parfum 5 mililitro. Horrek maratu J'adore parfum do 5 mililitro. Horrek berriro maratzen zitu. Sobaxek oso ondo usaitzen du, da gizonentzako kolonia eta oso ondo usaitzen du. 10 mililitro. Mis dior 5 mililitro. Osa, dia oso txikiak. Baina horiek dia perfumeak hori ez da skincare. Baina gauza gero daude, gero dauka Dior Berniz, osa, Gauza, askatzala. dutxatzea egin egin nahikoa da. Hainbeste perfume da. Baina diamanteekin edo txampainakin. Denon Tiffany soinean eraman, baina gero dutxatzeekin nahikoa da. Bueno, bai, nahikoa izan daiteke. Nik ez dut nahi, Tiffany, nik ez dut nahi auki zerbait, igual nire etxe osoak baino gehiago balio duna. Bueno, izo ben jartzen Tain du... txikia galdu ezagiten. Mikrofonotan diru asko gastatu zuzuk azken aldian, beraz. Ez da, jatzen horrean. Baina ez da gerturatura iten. Ultra limited edition, Ultra, ez limited edition. Horrek esan nahi du, oso gutxi datorrela. Justu datorrela, goiz pasa egiteko, arratsalderako jatzizela iristen. Baina, bueno... Ulertu dut. Orduan nik ez dut ulertu txistea. Baina ultralimited geho eta bereziago ordunetako puru txikiagoara izaten da. Oso berez, eta perfumetaz ari bagara, izan daiteke ja tanta batean ustea, hain limited izan da. Nik uste bakarra egin dutela, advent kalendar bakarra. Eta... Ia zeinak nahi duen ordaindu hau, ez? Bai, nik uste dut hau dela rollo... baldin badira miniaturak esateko, dirudunen artean de, bueno, hasi naiz pertsona hau ezagutzen tori. Edo amigo invisible esageratu bat, horako zeren bariatakitze oparitu eta lau gauza oparituko iskizut eta ala, tomar por saco. Imaginatu, ezagutzen ari zaretela norbait, eta duela hilabetetxo, eta gabonak hurbiltzen dira eta oparitzen dizue horrelako advent kalendar bat. Zein da plana? Korrika ies egitea, matrimonio eskatzea, zegit oso ondo. Dana ireki da jendia ibanatu. Dena ez da txuria eta edo beltza. Jo, baino grazia hartzezun hola pixkat mugan jarrita bestela. Bueno, ez ingo zenuke. Zer, orain... Maianek esan du, banatu eta jendeari eman. Dana ireki, ez denik ez dakat pazientziarik gauza guetako, dana ireki eta ez zaitena gustatzen jendeari eman. Eta jendeak uste balin baduela pazientzia, visualiza dezala zer egingo luken txokolatezko advent kalendar batekin. Zenik ezagutzen dut, jende gehienak egiten du, trampita, kri. Hombre. Zer trampita egiten du? Txokolatina guztiak jan, Bosgarren egunian ogota bigarrenak intzaudela. Hori da, gabon gaua abenduak 6an. Tiempo, batuko zan. Horretarako advent kalendar polboroiena. Ja, bai, zenbatekin nahikoak. Baina, bueno, ojo, Diorreko ez dela garestiena. A ber, segiago daukagu. Badago bat Mont Blanc markarena, duela... Super lujo da hori. Hor ja ikutu dira la pixka fibra. Claro, hori bai. Pues bueno, Iñigo, 4.400 libra dituzu. Soberan. Soberan ere, soberan zegoen. Erantzuna da, ez. Baina, behin Mont Blanc bat oparitu ziaten eta osatu nuen denbora luzez, bai, luma bat. Bai, hementxe... Luma garaia. Hemen egongo ziren bai tintak kargatzekoa, jartzen du 3 desk accessories, ez dakigu izango diren libretako ozer. Men's accessories, osea, bakarrik daude desk eta men's accessories, argita garbi, Diorrekoa enfokatuta zuten bezala emakumezkoei, gizonezkoei. Grisa, marroia edo beltza edo urdin bina, ez? Urdin oso dotorea dauka Mont Blancik, Baina, bai Tiffanyk eta Mont Blancek urdina, Ojo. Baina, a ber, Tiffany urdina da, Mont Blancena ez da urdina. Baina nik uste urdinarena da kasta kontua, plan, sangre azul. Eta garbitasuna, purutasuna. Bai, bai, pureza puntu hori emateko. Badaude boltxo oso garesti batzuk gorri-gorriak direnek, ez? Pentsa visualizatzen... Hermesak? Birkinak? Kolorezkotakoak daude. Bai, da kolorezkotakoak. Dira modeloa, ja. Baina gorriak. Gorriak... Gorria. A ber, Googleen... Prada izan daiteke gorri mitiko bat? Ez, gorria da Valentino. Goiuretan egin gaude super sink gaur, gauza hauekin. Bai, gorria rojo Valentino roso. Kendu dut, Juni. Bai, adibidez, Mont Blancen olako deskpat horretako bat, jartzen ezun luma, bolia eta bi mierdita gehiago, 300 euro. Baina gizonez zer dira? Hori.
Dago Labana bat, pistola bat, kartak irekitzeko labana, hori oso mitikoa da. Baina hori da gizonentzako osagarri bezala sailkatzen dute? Ez dakit. Ez dituzu zikindu behar edo izango da, moztuko atzak. Hori da desk accessories, baina men accessories jartzen badugu. Jakin nahi nun, kartera. Saltzen balin badute gutunak irikitzeko labana. Esaterako ez dituzkeraz nola ditzen dien bikiak edo gemeloak trajeari jartzen botonera ordezkoiek edo, hemen daude batzuk 275 eurotan. Bueno, aizu, deitu Montblanceko arduradunari deitu behar diogu, ze emakumeok ere jazten ditugu amerikanak eta trajeak eta jakak eta bikiak erabili ditzakegu. Nik egia esan ez ditut sekula erabili, baina ez dakit, estetika hola pixkat normatibo, pomposo, estandar horietan, emakumearen jakean erabiltzen diren gemeloak. Zertarako dira gemeloak? Apaingarri gisa, aberatsa zehala erakusteko. Bale, apaingarri gisa balin badira bakarrik, eta ez dauka zerikusirik barrabiak eukitzarekin. Dudari gabe. Pentsa, badago hemen pintza bat bileteak gordetzeko. Pinza para billetes. Eta hori hortako aberatez. Bueno, 225. Dauzkazun biletak baino gehiago balio du pintzak. Bosteko lau bilete. Bosteko biletearen dagoela ongito lestuta ez, egiteko topea eta ez jausteko ez galtzeko. Badago hemen neceser moduko bat, bidai boltsa bezala katalogatzen dutena, baina neceser bada, hemen nahi zuen esan. Hori guztia gizonen osagarrien... Xarretzen ari naiz. Bilaketa eginda... Ezin ditu erosi, bueno, igual bai, ez dakit, baina... Berdin dio, naiz eta ezin erosi, ez? Ojo, all his accessories. Hemen bai, hemen ja genero... Baina jende beratzen ez dakakas. Baina gero egia da, nezesarra uneska batek sostengatzen duela. 650 euro balio ditu nezesarrak. Nezesarrak? Bai. Osea, hortzetako zepillo aramateko inbeste. Gero, lehertzen zaizu txampua hor barron, eta komerik. Estropizio. Alare, gauza batzuk ez diren garestia, eguzkitako beta horrekoak dia pixkat marka askoren presioan, 200 euro. Bai, gero graduatu. Bueno, hori ja... Gero graduatu, da hoi dia, beste, esatizu miope batek. Beste, 150 euro kristaletan, que si filtro azul, que si no sé qué, eta berrepente beta horrekoak 200 euro. Baina, berdin izan Montblanc edo izan... Bai, baina zu jutu ez da, MO multioptika sontara, eta igual dakazu montura bat, 20 eurotan. 30 eurotan, eta jazta. Eta belarriak da sudurra baldin baituzu, berdin eusten dute. Osea, jazta. Osea, es que no tiene más. Osea, nik gauza... Montblanceko pintza, billeten pintza. Edo ez, arrazoia daka, june, bai edo ez. Bai, bine grazteiten din, dimino geiterra gozo de gaur. Bueno, nahiko hater da, Maialen. Bai. Aizut, arkakus, hemen bazeo nola plan bat, aztertzeko ea boomerrak milenialak edo centenialak ginen, baina nahi baduzu baterak utziko dugu, edo... Datorren asterako. Ados. Planazo. Nik aurreratuko izu gauza bat, gustatzen zait idaztea, emotikonoak emotikonorik gabe, alegia, 2 puntu parentesi eta olako gozak. Zelan. Ez, zoragarri. Edo puntu koma parentesi... Super pasibo-agresiboa da. Bai. Nola pasibo-agresiboa? Super pasibo-agresiboa da. Ez que aizte denbora hartzen hortako, da, en plan, zesan nahi du tipo nekin. Barkatu, zuek, akaso ez duzuelako hainbeste bizi izan hori komunikatzeko erraminta zen garaia. Nik denbora gutxiago behar dut hori egiteko... Sustenialeak itetzen ditu nian ebaietzen ezer pasatzen. A ber, baina zu idazten ari zea eta klik egitea, oso gozazkerra da, emotikono bat ilatzen hasi beharrean. Pasibo-agresiboa da. Eta stikerrak Iñigi? Stikerrak, ez dagoet oso garbi zein diren stikerrak, zein diren besteak, enola dira? Gifak. Juneren arpegia haua irekita harrituta begiratu dio Iñigori. Esprede jakitez ez zure stikerrak badude. Bai, badak Goiuri ez zaraniak egin zuen ere stikerra. Bat baina behiago. Ez dakit nola iritsi nahi zen, food show izeneko kantu ontara. Piskat igogailu jaz sena dauka, ez, Maialen? Bai, da piskat serie de 3 de la tarde. Nei, iruditzen zait dela, hau, jartzen dutela, telesaiaren amaieran, musika honek kredituak. Jartzen du, Inigo Kaliforniara joan zen bizitzera, irutxak
hiru txakur ditu, eta motoak konpontzen pasatzen ditu bere arratsaldeak. Maialen Ze ondo hiru mastinekin eta moto. Eta ez zituen inoiz stikerrak erabili. Eta surfeko tabla bat erosi. Eta gero, baina badakizu zer esan nahi dudan, ez? Osa, telesailo pelikula batzuen bukaeran, hoi eso 80 marrekoa markadako, ja ez da egiten, baina pertsonaien argazkiak eta gero Bai, sin duda. Oleg Kirilkoven Food Show. Hau, sukaldaritza programatetik ateratako izango da, ziur. Ez da food. Nik ere food oinak, pentsatzen Nik ere. Food show. Eta pentsatzen un bazeola lotura food showekin, diru asko ateratzen duzu, diru horrekin atzen kalendarrak erosi. Hasi naiz Moon River bilatzen eta jarri dut Breakfast at Tiffany soundtrack, eta hortik ez da ize soundtrack festa bilatzen hasian algoritmo hemen eta... Bakizu ze abestian oso guapoa, Mr. Bean marrazki bizunen abestia. Kriston abesti polita da. Behin egingo dugu tarte bat, akaso telesail edo pelikulen, batez ere telesaien nola abesti mitikoekin. Bai, Mr. Beanena tope guapo. La menorren da, horretaz gogoratzen. Oso garrantzitsua, momentu honetan guretzat, jakitea la menorren dagoela hori. Baina nahi laguntzen dit horrek gogoratzeko. Iruñe, agurtu egingo zaituguz, eguerdiuk amabiak hementxe bueltan dauzkagu, Boomer, Millennial, Centennial eta bestelakoen eztabaida hori urrengorako gordeko dugu, eta aste arte ona igaro dezazuela guztiok. Perfecto. Juren, Goiuri bakoitzari dagokizuen arte, zuri Goiuri bihar arte, ez despistatu. Eta gu bagoa zentzule bihar goizeko 10:05 plazer baduzu, hemen izango gara naiz irratian bigarren kafean plazer bat izan da, eta bihar ere plazerra izango da. Zuek plazer baduzu behintzat, ala ondo izan, aio. Keep calm and bigarren kafea.